Naiz irratian, bigarren kafea. Kaixo, hementxe gaude berriro ere zuekin kafea hartzeko preste. Sorionekuak gu, duel urte betean Azadi Zientzia Elkarteak prentsaurreko bat antolatu zuen Gongorako Zarra Jauregian Irulegiko eskuaren aurkikuntza iragartzeko. Eta sorionekuak izan ginen ordu batzuz. Horrelako albiste batek nahita ez ilusioa piztu zigulako euskaldunoi. Eta dirugrina beste batzuei, jendea azkar ibili zen Sorioneku, Irulegiko eskua, Sorioneko eskua eta horrelakoak erregistratzen. Txin, diruaren hotxa. 5 milioien jabe, txin, diruaren hotxa. Aretxeke ematen dit maitia, bihotzian hotza. Txin, diruaren hotxa. Aretxeke ematen dit maitia, bihotzian hotza. Irulegiko eskuaren garrantzia eta berezitasuna direla eta Nafarroako gobernuak aurtengo iraiaren 4an informatu zuen pieza arkeologikoa interes kulturaleko ondasun izendatzeko prozesua hasi zuela. Kultura intereseko ondasun izendapenak historia, arte, hirigintza, etnografia, zientzia, paleontologia, arkeologia, teknika edo gizarte balio berezia duten kultura ondasunak babesteko helburua du. Duela aste batzuk jakin genuen, bertsolaritzak kultura ondare inmaterial izendatzeko prozesua hasi duela Jaurlaritzak. Izan ere, naiz eta gaur egun indartsu dagoen, desagertzeko arriskua duen elementu gisa definitu dute bertso saio bakoitza, bakarra eta errepika ezina delako Bingen Zupiriaren hitzetan. Trago bat eta beste trago bat, gure kaletan barrena, tapiztea da alkoholak eta sexu grinak dakarrena. Zure etxera, nere etxera, betiko gauzak aurrena. Zure logelan sartu gerata, ara hemen ondorena. Argia zegon itzalitata, bertan biluztu naiz dena. Pentsatzen dut Egipton topatutako papiroak ere izango direla kultura intereseko ondasunak, horietako batean ezagutzen den lehen lan grebaren aztarnak topatu zituzten eta. Kristo aurreko 1152. urtean, gaurko egunez gutxi gorabehera, egin omen zen Antzinako Egipton Ramses hirugarrenaren garaian historiako lehen greba. Antza denez, 60 artisauk beren lanak gelditu zuten erregeen haranean, imperioko hierarkiarik handienetako mausoleoan, eta uko egin zioten lanean jarraitzari, atzeratutako soldata ordaindu ezean. Hemen ari ginen, katxondio pixkatekin, ze Julenek ondo esan duen bezala, Kristo aurreko 1152. urtean gaurko egunez gutxi gora behera, publikazio batzuen arabera, gaurko egunez zehazki, eta pentsatu dugu, oso zehazki etzela. Ordutik zenbat aldiz aldatu da egutegiak, Gregoriarra, Juliana, ez dakize, Kristo aurretik 1152. urteko azaroren 14 existitu ere etzen egiten. Egun nik uste dut gure entzulen gehiengoari, gaurko egunaren bilakaera ez diola gehiegi aldatuko ez. Data hori zehatza ote, edo hiruzpalau egunen gora bera note gabiltzak. Hala ere garrantzitsua da, ze gaurko egunez izan zela esan dugu, eta gaurko egunez izango da. Turingo Egiptoar museoan dagoen papiro baten bidez, badakigu Ramses hirugarrenak 3 greba jasan behar izan zituela, beti arrazoi beragatik izan zirenak. Ordainketa atzeratzea. Egiptok ez zuen txamponik izan, segi, oi. Egiptok ez zuen txamponik izan 30 dinastirara arte. Beraz,
Langileek eskatzen zutena janaria zen. Agindu zieten anoa, horixe baitzen beren soldata. Bani ere goxe naiz, baina lanean jarraitu beharko dut, naiz eta gaurko egunak lotura handia duen grebekin jarri ezagun ari horri tiraka. Ho, sindikaldu! Stop, greba, borrokatu! Batzari gaitezen! Sindikatuan! Borroka izlari hori kontutan ez da iosatzen! Gaurko egunez, 1982an Solidarnosc mugimendu poloniarreko Lech Walesa askatu egin zuten Sobietar Batasuneko mugan 11 hilabete atxilotuta egon ondoren. Eta gertakari honek lotura estua du grebekin. Mundu aldatu zuen grebetako bat izan zen Gdanskekoa. 1980ko abuztuaren 14an hasi zen 17.000 langile inguruk Lenin ontziolaren kontrola hartu zutenean elikagaien prezioen igoeragatik protesta egiteko besteak beste. Langileen buruzagiak Lech Walesak polizia sekretuaren atxiloketa saiakera saiestea lortu zuen, ontziolaren sarrera igo zuen eta instalazioak okupatu zituzten langileekin bat egin zuten. Azkar batean, inguruko 21 lantegitako langileek bat egin zuten grebarekin elkartasun keinu gisa. Handik bi astera, Poloniako gobernu komunistarekin negoziatu ondoren, Walesa ontziolako langileen aurrean agertu zen eta mezu historiko bat eman zuen. Sindikatu independiente bat dugu, bere burua autogobernatzen duena. Grebarako eskubidea dugu. Asamblada, hacete una revolución tan esquirolak izango gara, esildutako itzerrendarekin, sortu azkantan. Beste greba bat. Gaurko egunez, 2007an, Frantziako langile publikoan 75% inguruk sindikatuek bultzaturiko grebarekin bat egin zuen. Gobernuak aurkeztutako erretreta erregimen berezien erreformaren aurka. Egun horietan grebak ugariak izan ziren lan sektore desberdinetan. Eta gaurkoenez baita ere, baina 2012an, Europako hainbat herrialdetan greba egintzen krisialdi ekonomikoa zela eta hainbat gobernuen politika ekonomikoaren aurka. Contraexplorazao empobrecimiento, mudar de política, por un Portugal con futuro. Portugalen, edo per il lavoro e la solidarietà contro l'austerità. Italian, gutxi gora bera, izan ziren lemetako batzu. Bai, duela 1152 kristaurreko egunura bezala. Gutxi gora bera, bai. Io vi chiedo pardon, ma non seguo il bon ton. Zer den trebetasuna, Goiurik irakurriko balitu, sinesgarri geratuko litzezioke. Buiton, Bai ez Goiuri. Jaka Delton John, Salvini sul suo blog ha scritto un post. Nik irakurtzean nahi nuen, baina dago beste kontua. abesten? Ez da usartu. Per questo faccio un po' di terapia. Di Groupon. Per il lavoro e la solidarietà contra l'austerità, eta gero esatezu, Federico cosa fai? Tempo che non dà il giusto peso. Egun hauetan, Espainian entzuten diren lemak baino zentzudunagoak dira behintzat. 1200 ultraeskuindar bildu ziren atzo Ferrazkalean amnistiaren aurka manifestatzeko. Eta Ernaik hautsak harrotu ditu sareetan. Espainiar eskuin muturraren protestetan ezaguna egintzen puto defender Espainia leloari buelta eman, eta azaroaren 18an Bilbon EH Bilduk ditutako mobilizaziorako erabili du esaldi Ernaik. Txioaren aurka batzuk, alde besteak egiari zor ikustaldi asko lortu dituzte. Ez zuen alegino Igoak ebakiban izkio Grebarik ez gurean, lanean fin arituko gara urrengo 2 orduetan. Maialen Tellabide dator, eta betiko legez, azterketa egingo dugu. Berriro Gabon giroan sartuko gara arkakusorekin, ezinbestean. Eguberritako egutegietaz ariko gara. TikToken oso modan omen daude advent kalendarrak. Kepa Diegez hizkuntzalariak Euskal Herria mendebaldetik ekialdera gurutzatu du eguraldiaren euskara. Aro bidaia Euskal Herrian barrena liburua idatzi du bidai horretan eta horren inguruan ariko gara berarekin. Egunero bezala, gure maite dutak elkarbanatuko ditugu zuekin, zuek ere, nahi izan ez gero, maite dituzuen gauzak, aipa ditzakezu etxatean, Maite duta edo maite duteza izan daiteke, horren aldari ere egiten dugu, Gorrotoa, tarteka, ez dago gaizki. Azaroak 14 ditu, eta aste harta da. Ongi etorri, bigarren kafera. Naiz irratian zarete.
Zuekin jaun Andreok, hemen ez dagoenean gainontzekoen txisteak txatetik eta whatsappetik kritikatzen dituen gizona, baina gero hemen dagoenean txisteak ondo asko bota eta ondo txarrak ere elkarbanatzen dituena. Julen Goikotxe harbe oso egunon. Baita zuri ere. Maite hautalare. Ba, eskerrik asko. Gaur goizean sustutxoa jaso du Goiure Zizare handiak, brometan sinkronizatu garelako Julen Goikotxa eta biok, eta nahi gabe biok broma berdina egin diogu eta sinesgarritasun hartu du, baina listo Goiuri pasada, amets gaizto txiki bat izan da, egunon? Egunon denoi zuei izan ezik. Neri poligrafoarekin jodit buruan. Gizajoa. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide. Gaur, bigarren kafeak 674 du, gertu dugu, 666. Goizak 10 eta 17 minutu ditu, azaroak 14, UMen 3, Laister 4 izango gara, Arkakusoren laguntzarekin, eta horrengo 2 orduetan zuekin bat egingo dugu. Dagoenek komentxata tope daukagu eta hasiko gara saltxa pixkat ematen segituan. Egunon guztioi, hementxe gara txatean mezuak irakurtzen. Egunon gaztiak didien diokerrek Arkakusok kaixo Arkakuso, ojo, gaurko nire atuendoari dio Arkakusok. Bueno, orain ikusiko dugu. Bide batez, orain eta 20etan egingo dut gaur kolaborazioa dio Arkakusok. Eta indiokerrek, Inigo, utzi dizu bere alkandora? Indioker, oi hartzu arraltzea? Horretxe, harrapatu dugu zerbait hemen. Ji. Ba, ikusiko zu dio Arkakusok, zein intriga, irrikitan da hoia da. Bestalde, bigarren kafeko lagunak oso dotore zaudete egunon. Aupa, Spiderman derrek, hementxe Gorkak ere bai, Arkakusok, denak saltxan. Gorkak dio, ze kamiseta ederra, eskerrik asko Gorka. 3000 tuitzeko naiz irratiaren eta 3000 tuitzeko kamiseta zoragarri hau. Julen, dio Arkakusok, egunon. Nik ere nahi den, nire maite dut da baintxe gozaltzen infusio bat ze ederra den, ez jaikitzean goiz. Ai, lotiak zarete, baina marretarako esnatu beharra dago, bigarren kafe hartzera, bestela ez dago irratiaz gozatzerik. Itxaron baina, badakizu indioker zein den, ala? Ez dio, zesaten dezu nire jazkeragatik. Ez dakigu, baina Inigo utzi zaitu bere alkandora esaldi hori. Zaitu horrek salate egiten du bat, egiten du bat. Baina, tira. Ez gara gu salatariak izango. Ez. Bat ere, zein da zure maite duta, Julen Goikotxe harbe gozu? Ba, begira, nire maite duta gaur badu zerikusia, azken hilabete edo azken urteetan bide nahiko nekeza izan duen lagun bati, orain gauzako sondo doazkiola ikusten ari naiz, jendeak ezagutzeko edo jendeak kokatzeko esango dugu. Iñaki Artola, pelotariaz ari naiz, herritarra dugu, laguna dugu, eta tira, jak laster egingo ditu uste dut datorren urtean edo 10 bat urte, profesionaletan debuta egin zuenetik, eta denetik izan du bere ibilbidean, une gozoak izan ditu, debutatu eta berehala txapel bat lortu zuelako bigarren mailan, baina gero alde batetik lesioekin eta gero hortxe enpresarekin ere greba izan zenean eta izan zituzten une zailak, azken urteak ez dira errazak izan berarentzat, final baterako selkatzea lortu zuen, baina gero lesioek eragin dezin izan zuen final hori jokatu. Eta orain, iragan astean, alde batetik beste 2 urterako kontratua berritu duelaren albistea zabaldu da, eta horrekin batera, laster hasiko den binakako txapelketan ere izango denaren albistea jakin dugu, eta beti da pozgarria ez, bide luze horretan unen ekeza pasa ostean, orain gauza gondo doazkiola ikustea, eta horixe nire maite duta, Iñaki Artola, eta izan dezala, sortea, mendik aurrera ere. Hemen diote Arkakusok tan pilau indioker, harrapatu du.
Goiuri Zeiza Arandia, zein da zure maite duta? Ba, begira, nik maite dut koberturarik gabe geratzen zaran unea. Baina ez esaldiaren zentzu literalean. Lagun batekin aipatzen dut badagoela momentu bat zure bizitzan zure buruak klak egiten du eta koberturarik gabe geratzen zara. Azalduko dut, adibidez, telesail bat ikusten hasten zara, atzo hasi nintzen telesail bat ikusten, eta, bueno, lehenengo atala ikusi nuen, interesgarria dirudi, bigarrena, eta batean konturatzen zara, ez dakit, osteguna iritsi da, eta etxera iristeko irrika zaude, urrengo atala ikusi nahi duzulako. Buruak egin dizu, klak, hasieran uste zenuen, beste telesail bat, baina batean, ez dakizu nola, barruraino sartu zaizu, ez dakit, ikus mina edo sortu da, eta klak, jazta, galduta zaude. Galduta zaude, ze engantxatuta zaude. Eta jazta, koberturari gabe geratu zara, ze hori daukazu buruan. Izan daiteke telesail batekin, izan daiteke liburu batekin, hasten zara, lehenengo atala, bigarrena, hirugarrena, eta batean konturatzen zara, ari zarela pentsatzen, ze ondo orain bidaia bat dut trenez, eta irakurtzeko aukera izango dut. Klak, egin du buruak, koberturari gabe geratu zara, edo gertatu daiteke pertsonekin. Hasten zara, norbaitekin geratzen, pare bat muxu, egian oheratu, egian ez, afari bat, eta batean ez da gitalbiste hon bat ematen dizute, eta konturatzen zara, egin nahi duzun lehenengo gauza dela pertsona horri deitu eta kontatu. Klak, sentitzen dut, koberturari gabe geratu zara. Une hori, kontziente zaren une hori, maite dut. Markakuso dio, nire maite duta Lupen telesaia eta ez da Omar Si den. Ui. Noski, deno maite dugu Omar Si, Osai, ez da nola esaten da? Nik esan dudanean koberturarik gabe geratzearena Omar Si eta zari nintzen, hasi naiz berarekin geratzen, pote batzuk hartzeko eta maitementuta gaude. Ai, zai, nik uste esaten dela dio, Arkebuxok, Omar Si. Nik daukate hortxe, zerrendan, baina Netflixen dago, ez da? Santzen duten. Bai. Pasa hor dut aitaren eta amaren etxetik IPA sinkronizatzean ordenagailuarekin eta hilabete baterako eurena lapurtzen jarraitzea. Bueno, soy IPA, esan eta. Bai. Txista zegoen hor? IPA. Ondo julen, nun harrapatu. Hori da, txiste bat kontatzen duzunean, lurrazpian sartzea baino okerragoa da, txistea zegoen hor galdetzen dizutenean. Beraz, aur. Arkakusuk bere maite duta esan digoen, Arkakusuk zure maite duta zuzenean esan behar diguzu, ez txatean, horrek ez du ezertarako ere balio. Egunon eta ongietorri, ordutegi berri honetan. Ui, ze bajo entzuten zaitugun, Arkakusuk. Ui, hau oso arraroa da. Ara, Arkakuso. Orain hobeto. Xuxurlatzen ari zinen. Bai, ASMR egiten. Horin pasintzea, Arkakuso. Jetxi pixkat mesedez. Soinu tartela aukazu hor? Bai, hola. Pixka gehiago. Jetxi pixka. Gora. Gora. Igo volumena. Gora, kaliamera. Pixka gehiago. Gora, zezenak, ai. Hor dago puntu bat, kolpea egiten duena. Vale, hor. Hor, perfecto. Oso ondo. Vale. Zina zure maite duta, ba? Bueno, maite duta jarri dut, eta da Lupan telesaia, baina hau ez da nire maite dutaz ez da maite dut bat, baizik eta egiten diala grazia jartzen duzutenean hola musika, eta Goiuri eta Zuinigo hasten zaretela dantzatzen edo, eta Jule geratzen da imperterrito, osea, como egiten dut deskonektatu. Arkakusu, badakizu zer gertatzen den, hemen garrantzitsua dela zertarako ez duzun balio jakitea. Txisteak kontatzeko, adibidez. Horretarako ere ez, eta dantzarako ere ez. Inegi, egin dugu matz. Hala! Jantzita aukazu? Bai, egin dugu matz. Benetan? Bai. Zer gertatu da, kamiseta Hala! berdina daukazute?
Irumina tweets, naiz irratia. Eta zuk ere badaukazu kamiseta. Baina ez didazue abisatu. Eske guk ez A du ver. hortaz. Ez du sinisten. Atzo arkabuxorekin ukinen azkeneko konversazioa izan zen boomer deitu zidanean. Ez barkatu, konbertsazio hortan ziur naiz hitz egin zenutela. Hiztegia. Bihar Ix. irumila tweetseko kamiseta Ix. jantziko dugu. Nik ez daukat. Hori da dantzan egiten ez duzulako. Ya estamos, ya está. Iruñe, igozazu pikin bat gehiago mikrofono hori. A ver. Hor, Eta zer moduz? pitxin bat gehiago hendik. Hor, Zoragarri, oso ondo. vale. Kontatuko dizuet nik nire maite dut, ondo bada deritzozue edo... Venga. Gizona, Alde, bai. Bueno, nire maite duta da, azken asteburontako igandeko Behobia Donostia lastreketak emango zituen. Une asko, gogoangarriak, politak, norberari bere superazio eta erronkak betetze horretan emango zion goxotasuna edo danakoa, ez da? Baina giharretako mina daukat, hainbeste txalo. Txalo egitetik? Bai, txalo egitetik. Bai, badao jende asko gozatzen duena txalo egiten, besteak animatzen, emozionatzen dena jakitun badagoela jende igual asko sufritu duena Behobia prestatzeko, mila arrazoiengatik, ez? Bizitzak zeharkatzen gaitu maiz, eta olakoak, izaten dira askotan korrika lastreketak, eta horrelakoak, erronka horiek edo arazoiek atzean usteko aitzakiek. Baina kontua da, bazegoela korrikalari bat, pixkate kirola jarraitzen dugun antzako nahiko ezaguna dena, eta da Iraitz Arrospide, artean 50 kilometrotako munduko txapelduna dena, eta Behobia Donostian ere garaipena lortutakoa, maila osonean ibilitakoa, lesioak medio nahiko arazo izan ditu azken urte hauetan, eta berriz ere Behobian zen, laugarren egin zuen, berak zertxoi gehiago espero zuen, baina tira, pozik zegoen horrekin. Iraitzek lortu zuena, laugarren posto baino askoz gehiago izan zen. Kontua da, bere Instagramean idatzi diola, pertsona batek, ama batek esaten, kaixo, Iraitz, Gabon, atzo animatu zintugun, helmuga iristerakoan, eta nire semeak ikustean, zu ikustean esan zuen, haupa Iraitz, baina atzetik ikusi zuenean esan zidan, ala ma, Iraitz diabetikoa da, ni bezala sensorea dara ma, eskip denetarik egin dezakegu. Eta esan zion bere amak, bai, seme bai ez zion besterik esan. Iraitzi kontatu zion, badakit zure glukometroak funtzio desberdina duela nire semearenak daukanarena. Korrikalariek glukometro hori erabiltzen dute errendimendurako, eta glukosa mailaren neurketa interesgarria delako. Baina eman zenion poza ikaragarria da, zorionak denboragatik eta zorionak berriz ere errekuperazio horretan egoteagatik. Parentesi artean, enion nire semeari izan, diabetikoa etzinenik, enion ilusiak endu nahi. Eta oso polita iruditu zait, mezu hori elkarbanatu izanak, ama honek Iraitzekin, eta batez ere ama honen seme edo alabak, ez dakit oso ondo esaten duen, semeak pentsatzea, Iraitze Arrospide diabetiko alin bada, nik ere lortu dezaket Behobia korritzea. Noski lortu dezakezula Behobia korritzea diabetiko izan da, baina kasu honetan, ilusioa pixkate, noait fiktizioa zen, Iraitz Arrospide ez da diabetikoa, sensore hori dara errendimendurako, baina ume horri kriston poza egin zion, eta hortxe geratzen da historia. Barkatu, ari nintzen gauza bati begira, eta naiz konturatu nola hasi zaren historia, baina esan duzu gaur ze egun den? Ez? Badakizu gaur azaroak 14 diabetesaren mundu eguna dela? Uau! Ez nekien, hau? Gaur azaroak 14 diabetesaren mundu eguna da. Arrapazak. Zer ondo geratu den dena? Esango nuke, zirkuloaren itxiera, itxiri buelta. Eta ez, Jusune Belze Mendizabalekin egiten duguna, bide bat ez badu hemen beste mezu bat, Spiderman derrek esan digu, nire gaizki sentitzen naiza. Kontzeptu berria. Lehengo egunean nire lagunik onenaren urteak izan ziren, aztu zitzaidan zoriontzea. Baina okerrena da urte betetzaren aurreko egunean gogoratzen nintzela. Horrelakoak Nei pasatzen zait beti. Barkaten erikazten dugu, lasai. Ez zer pasatzen. Ez zer pasatzen. Bide bat ezinego esan duzu, 4. geratu zela. Nik ezagutzen dut 5. geratu zena Enaretxe Berria. Hemendikam, naiz superfan. Zorionak, Behobian aritu zineten guztioi, helmuga zeharkatu zenuten hoi, zeharkatu zenuten hori eta saiatu zareten hoi ere bai, txalo egiten aritu zenuten hoi, seme alabak zaintzen egon zinaten ama askori, seme alabak zaintzen egon zinaten gizon gutxiago horiei ere bai noski, eta tenei, lasterketa horekatuago bat ere lortzen dugun, nero helmuga marran umeak besotan hartzea ere oso gozara izaten da. Eta arriskutsua, bide batez, nire maite dut eza,
helmuga lerroa lastreketa herrikoi hauetan, lastreketa jendetxo hauetan, zuen seme-alabak besotan daramatza zuenok. Asteko, ez da legala, ez dago baimenduta, adingabeen defentsaren legeak ala ezartzen duelako, arriskutsua da umearentzat, eroi zaitezkete jende asko dabil, estropozo egin dezakezu eta umeak kriston zartako hartu, eta gero, hortik aurrerako interpretazioak libre, baina aitatxonaren edo danako onaren paper hori egitea ere, batzutan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 11:22 minutu ditugu. Amarrak. Bueno, kazarranilla pentsatzen un bukatzen ari ginen, Julen. Baina, ez da... Ez zur hori egia balitz, Bai, esango dut. Barkakusorekin ari gara eta Arkakusok gaur, ez dakit Gabonekin tematuta jarraitzen du. Zer gertatzen zaizu Gabonekin Arkakuso? Zergatik Gabonak alako... Gustatzen zaizkialako pilo bat, txikitatik, emozio edo bai, beti naiz, emozionatzen naiz pilo bat. Gabonekin, adibidez, Olentzero eta Mario Mingiren etorrerarekin, eske, jartzen zait txitsipurdi, korrikarekin bezala, eta uztailaren 6ko 12etan botatzen den txupinazoarekin bezala. Baina txitsipurdi, Bai, Ni gustatzen zait ikustea jendea. Emozioa eta ikustea aurren irriak, bai, oso polita da. Egia da, bakoitzak gure momentu dauzkagu lola urtean alako zirrara sortzen digutenak, eta nik naiz eta naizen hola bereziki guberrezalea ulertzen dut, respetatzen dut. Ja, Gabonetako argiak balkoiti jarrita dauzkatenak azaroak 14 batean. Bueno, alako zalantzak ez dituen beste errespetatzen, hori da. Denentzako lekua behar du, baina akaso beste leku bat. Denentzako ez da. Aizu, nik gauza bat esango dizut. Bizitza nahiko gogorra izaten da, eta urteak edukitzen ditu une ilunak behin eta berriz, eta jendeari postasuna ematen badio, ez dakit, azaroren 14ean Gabonetako zuaitzaia etxeko salan jarrita edukitzak, jarri dezala. Horretarako dira Gabonetako argiak, bizitzaren une ilunak argitzeko. Hori da. Baina dioen bezala ilunak argitzeko. Hori da. Horretan nik daukat galdera bat. Hain goiz jartzen apaintzen hasten diren horiek, noiz jasotzen dute. Izango dira uzten dutenak aste santura bitarte, edo ja 6ean pupu. Iritsiko da garaia, kendu ere ingo izituztenak. Leku batzutan, Bigon, eta horrelako lekuetan. Bigon. Bigokoa da ez, alkate ezagun hori urtero, ez dakizen bat diru gastatzen duena, eta... Bai, argiterian. Nik badut lagun bat, dagoeneko zuaitza jarrita duena, ezagutzen duzuena, abeslaria da, eta gaurko gaia nik uste interesatuko zaiola, ze bere urrengo diskoak 0 de enero izena du, eta advent kalendarrekin edo Gabonetako egutegikin oso bat... 0 de enero kanta aiteke pixka San Ferminetako aurreko kanturrekin, ez? 0 de enero, 2 de febrero, egin aiteke bago. Aurretik hasi bar dorka. Lehenago. Pertsona honek, izarok, jarrita dauka bere zuaitza. Galdetuko diogu, noiz kentzeko. Noiz kentzeko asmoa duen. Baina nik uzut, urte berri hon esateari uzten diogunen garai horretan bertan. Garai difuso eta ambigu eta lauso eta... Eta bestentzat, abuztuak 26 da. Hori da. Urte berri hon esatez. Bueno, Iruñean, uztailaren 6ean. Bukatzen da, urte horri hon. Ez, hasten da urtea. Hori da, urtea, Iruñean... Urterrailan hasi beharren uztailan hasiko da, ez da, Arkakuso? Uztailaren 6ean, txupinazoarekin batera. Botatzen da, lotzen duzu... Pañolikoa? Eta esaten duzu, urte berri hon. Eta matxa jaten dira. Begira, nik aldarri bat Gabonak goiz ospatu nahi dituzten pertsonen alde. Zati zezut dituztegun esan beharrean. Hasi zara, apainketa. Dituztegun esan du? Dituztegun esan du, bai. Jarri musika. Telebista itzalita zen, ingeradan ikusi duzu, zure itzala
itzaltzen. Hori bai. Ze piano polita, horrentzuten dena. Hori bai, esan ezin daiteken aditza. Oh! Dena berdina zen, ta beste behin, isilik erori zinen. Ez benetan, serioski, nire aldarria. Jendea haserretu egiten da, ez? Goiz hasten balin bazara, gabonak ospatzen, apaingarriak jartzen, baina gero, lehen eguzki izpia agertzen denean martxoaren 17an, eta jendeak ja bainu jantzita, eguzkitako eta horrekoak hartu eta ondartzara joaten denean, hor inork ez du ezer esaten, ulertzen dugulako. Bai, eske hazen egu hotza duki dugun, eta ze ilusio egiten digun guztioi eguzkia atera dela ikusteak, beraz, noski, jantzi eguzkitako eta horrekoak, eta benga uretara, eta lehen bainua geroz eta lehenago, eta urteko lehen... Nola lehen bainua? Batzuk bainatzeari ez digu, urtean zer? Piraguistak eta horrelako jendila. Baina esaten da, Bai. Baina hori ere badago, ez dakit galtzak hankatartea urratzen digutenon min pairatuaren klubeko... Irudia etorri zait. Bai. hankatarte urratua. Bai. Ze zen ez. Bueno, baina ulertu duzu Edo esan nahi galtzak duena. jostunaren eraman eta hau ere izorratu dut, ez dakit, rozearekin eta zulatu dut galtza hau ere, eta konpontzen diazu. Baina bai, ulertzen dugu esaten duzuna, Goiuri. Martxoan jendeak galtzamotzak jartzeak nolabaiteko zilegitasun morala ematen diola, Bai. azaroaren batean, Halloween ospatzen ari garen bitartean, balkoitik zintzilika, 37.000 batio argi dauzkanari. Bai, Bueno, bai, izan daiteke. noski, eskerrik asko. Esan da. Isiunean zentzen, Enuen jakin hobetu egiten, oraindik gogoan dut nola utzi nintzen. Bide batez, esan ezinen Nola single utzi berria, badator, ostegun honetan, oker ezpa naiz? Ostiralean ez alda. Ostiralean. Hala. Zederra daukagu, taldekideak ez dakit. Janire nanza bentzionari bada, mesedez, Janire, jarri orden pixka zure taldean. Baina, zalantza daukat, ostegunean ez dagoela aurrerapen hori gauean egiten dena bezperako bideoa eta olako kontuak. Nik irakurri nuen 17an. Aterako zela, zingela, gero aurretik bideo atera garra duzu, hori jazu jaingo duzu. Beste gu baino. Bai, Durango ikusteak, nolako urduritasuna pizten digun. Orain single atera behar, gero bideoklipa, gero diskoa, gero advent kalendarra. Kontua da, aste hontako olako mugarri musikala postal kolekzionisten single berria dela, orduan, horrekin dabil pixkate jendea nahastuta, ulertzen. oraindik gogoan dut nola utzi nintzen. Vale, arkakuso barro hori pixkat ofensiboa izan da, Nola utzi nintzen. A ber, eski lehen esan duzu, 10 terdiak zirenean, 11 terdiak zirela, eta orain ez jakitea zure taldeak noiz aurkezten duen. Bestela den ondo, Badakizu zer gertatzen zaio Inigo behar duela egutegi bat. Eta ni ari naiz azkeneko 3 esaldietan Bai, total. eta adventak aipatzen ea gaiari eusten diozuen behingoz, baina ez duzu harrapatzen. Bueno, Bai, pas bat. lasai. Aldeak lotzen. Puntuak lotzen. Inigi, lasai, nik uste dut behar duzuna da kafe bat, eta hemen daukat zuretzako gutegi advent kalendar. Bueno, badakizu zer den advent... Hori, azaldu, Kalendar bat. lehenengo azaldu zer den. Nik ez. Bueno, bada, gaur egun TikToken, osea, bihurtu da supervirala jendea, hasten delako, ojo, irailean eta abuztuen ja erosten, edo programatzen ze advent kalendar erosiko duten, ze kontua da, dela kutxa bat, bueno, formatu eta diseinua oso anitza izan daiteke, eta kontua da egiten dena da, abenduko egun bakoitzeko, ja daude bakarrik 12 egunekoak, badaude 24 edo 25 egunekoak, eta inkluso 31 egunetakoak. Orduan, daukazu egun bakoitzean, sobretxo bat, kajatxo bat, Mitikona txokolatina bat daukana, ez? Hori dola, hori da. zentro-zentroan Bai. kokatu behar dugun eredua. Julen, horren bai, ez da? Bai. Eta orduan, kontua da, egiten duzuna da, pues, egun bakoitzean dagokion egunari kutxa edo dagokiona ireki, eta erabili edo
Edo nahi duzuna ez, edo jatekoa baldin bada. Eta, bueno, egin dudanat da, bueno, ezakitzuei noizbait oparitu dizueten horrelakorik, nik sarean arakatzen egon naiz ikusteko ea zeintzuk diren hola kuriosoenak, ze, klaro, TikToken dago topera makillajearena. Osea, marka guztiek ja dute bere kalendario adviento. Eta nola da hori, egunero begi itzal Bai, diferente bat, edo lako... Denetarik. bat, bai, krematxoren bat. Estraño zenbat balio du horrek, ze makillaje garesti. Pilo bat. Osea, merkeenak izango dira 40 euroren bueltakoak, baina hoietan jende asko gero YouTubera igotzen ditu, en plan, irekitzen ditut egutegi hauek zuek erosteko erosi jakin edo ez. En plan de, horrela badakit zer dagoen egun bakoitzen, ez dago misteriorik. Spoilismoa da. Baina jendeari Bai. gustatzen zaio ikustea, jakiteko... Niri. Zuri gustatzen zaizu ikustea. Bai, baina ez erostea. Osea, Hori da jakitea ez zela Lupinen temporada berriko 4. kapituluan hiltzen dutela tipoa. Ez? Inigo. Broma dela, ez dut Bueno, ikusi. nik Inigo. Ez dut ikusi. Arkakuso, uzten didazu erakusten gehien flipatu arazi didan advent kalendarra. Mega. Ba, dago Jimmy Choo izeneko zapatagile bat. Ze momentatua! Zer ez du, Arkakuso? Baina, Dago bilatzen. utziko diazue kontatzen ez? Vale, Jimmy Choo, ez? Zapata marka bada, eta oraintxe erakutsiko dizuet bideo bat, Victoria izeneko neska batek jaso du Jimmy Chooren advent kalendarra. Zergatik da ainarrigarri hau? Jimmy Choo bakoitzak, ez dakit pare bakoitzak 500 euro edo balio dituelako. Orduan pentsatu, hilabete osoan zehar, egunean bat iriki ezkero, ez dakit zenbat balio duen advent kalendar horrek, baina oraintxe erakutsiko dizuet eta streaming bidez jarraitzen gaitu zuen hori ere bai. Maialenek esan digu hemen, Maialen ni Arkakuso bezala, dana ikusten dut, baina naiz makillatzen. Maialen teia bide. Jimmy Choo mitiko Carrie Bradshaw sexu Nueva Yorken. Begira, bideoa ikusten da? Bai, ikusten dugu bideoan, norbait irikitzen ari da. Kaja handi bat, eta bertan daude 4 kajoi bezala. Lehenengo kajo, olo. Begira, eta zer aterako du? Zapata pare bat kajo batetik. Eta erakusten ari da, zapatak, kendu, lasito, apaingarriak, zatzan, eta tako idun zapatak. Hola. Flipatu egiten du berak, normal, Wow. Arritzeko Eta- modukoa da. Eta ikusten dudanez ez bakarrik zapatak, poltsak ere daude. Begira. Eta sarea zapatzen parte da edo ez? Bai, begira zepozik. Pentsatu, zuk egunero, irikita, zapatak. Hombre, egunero oinetako minekin ibiltzea ere ez dakit gauza zoragarria den, baina. Bai, ulertzen dut, bai. Jimmy Choo. Zoma liute Jimmy Choo zapata pare batek? Esan dut, ba. 2 euro. Txu. Ba, 500 inguru edo horrelako zerbait. Esto inguru. Bai. Eta advent kalendar osoa ez da goten noski. Hor lau ikusi ditugu, zenbatekoak izaten dira. Baina uste 14 zela, eh? 14 kutxetxo zituela. Toma 10.000 pabarzoko Advent kalendarra. Advent Baina, kalendar. 10.000 euroko advent kalendar bat oparitzeko daukanak, Hori da. guretzako 2 euro bezala dira. Bai, Kenny etxeko salan saksua jotzen kontratatzen duena bezala. Hori da. Igual. Ba, niri pasaden urtean lagun ezkutua egin genuen kuadriakoek, eta advent kalendar moduko bat oparitu zidaten, zen kutxa erraldoi bat eta kutxatxo txikiak zeuden barruan, eta zen agian kutxa batean, egunero iriki barruan, egunero kutxa bat, eta batean agian bai ez dakit belarritako batzuk, baina bestean Tipex bat, edo Kleenexak, Oraindik erabiltzen da Tipexa, edo Bai. horrelako eh? opari Ze asko. tipixkoa, Arkakuso eta goiuri bakarrik utzi daute. Baina ona zan bai ez Arkakuso, beski parazkari. Bai. Oso ona. Ezin hilduta dago. Ba, bueno, bueltatzen diren Ni bakarrik gatu gonekin Arkakusoarekin. Oso ondo. Bueltatzen diren bitartean, jakin topatu ditudan artean, badagoela bat zuri espreski gustatuko zaizuna. Niri? Dela, bai, espezialitateko kafearen advent kalendarra. Baina hori nola dator, kapsuletan, dator... Latetan, lata txikitan. bai.
24 latatxo daude, 20 gramo kaferekin bakoitzak, eta 61 euro kostatzen du. Bueno, duela bi urte. Zer argitalpena duela bi urtekoa da. Berotu egiten duzu gero latatik edo hotz hartzekoa da, edo? Ez, osea, latatxoetan daukazu kafea, gero zuk egiteko Zuk kafea. egiteko kafea. Bai, hori da. Baina espresso makinaren zatorduan, alea Bai. xeetuta dator. Beno, baldin badituzu kapsula kafetera hoietakoak, badaude kapsula berrera hilgarri hoietakoak, orduan Kafea eta bete halko dira, hori da. espressoan, vale. 60 pavo zenbat kafe? 24. Bueno, Donostian Espezialitatekoak. kafetegi batean kafe txar batengatik askotan gehiago kobratzen ditut, Ez da hain eski. Ados, norbaiteko pari ematik nahi badit, idea hortxe badauka. Hori da. Eta, bueno, Barkatu, kuxo. Eta esan dezaten. lasai. Hemen zuek gazta gustoko duzu, Oso gustoko dugu, beste batzuk ezen beste, ego juri? Ez. Bueno, goiurirentzat ez, baina adibidez Julenentzat oso aproposa badago ere gazten advent kalendarra. Ara. Osea, suposatzen dut egongo direla, gainera, hemen ikusten dudana, justo zeude bakarrik 150 advent kalendar. Osea, zen propio egindakoa denda horrek, gazta denda horrek egiten zituena, osea. Edizio mugatua. Bai. Egia da ere, garestia zela, baina gustatzen zaizu gazta, horrela frogatzeko barietate ezberdina, pues oie. Hala, fromaxeko Julen, txistea gorde du barruan Julenek, oso ondo, Julen. Bestei leporatu, bestei aurpegi txarra jarri, eta gero, zera, oso ondo. Nik gorde egin dut. Bai, zera, hipokrita xamarre hori. Uste batera gustatu. Baina, bueno... Nik alale, gazta kalendar hori ikusten diodan arazoa da, gazta puxkatxo bat jan eta gozea piztuko dizula, eta horren joan zerela frigorifikora gazta puxkartu eta beste zure txekoan moztera. Beno, ere, ez dut topatu, baina fijo, bueno, ezakit fijo egon daitekeen, ze gaizki jarriko da, baina gaztazko advent kalendarra, ogiaren advent kalendarrarekin, match. Baina, klaro, iritsiko da gogortua. Gogorra. Edo txigortu. Hori laguntzeko inigo ardoarena jarri behar. Bai, hori nintzen betxatzen. Eta ardoarena, ez dut ikusi, baina garagardoarena, bai. Garagardarena ikusi dut baita, nik ere. Gero ez eta famatuago bihurtzen ari da, eta TikToken uste dut marka batek bidali dituela horrela influencerrei, baina ere badaude jatorri ezberdineko garagardoen advent kalendarrak. Baina badakizu ez zer, den onena advent kalendar hauetan, ematen dizutela aukera zuk ere zeurea egiteko. Zeurea edo oparitu nahi baldin badiozu, egin nahi baldin badiozu, maite duzun pertsona bati, horrelako pari berezi bat, pues izan daiteke oso aukera ona, ze egin behar duzuna da pentsatu 24 opariak ez dira zertan materialak izan behar, izan daiteke gauza batzuk materialak, beste batzuk esperientziak ez, pues agian joate elkarrekin planetariora. Joate elkarrekin igeldoko atrakzio parketara, ezakit. Edo joate elkarrekin Inigorekin kaiaka egitera. Pues... Oso ondo. Nik nahi dut norbaiteko paritzea igeldoko parkerako sarrera pare bat, Nik planetariora. Vale, oso ondo. Oparituko diogu elkarri. Bueno, orain, nik uste, proposatu behar dugula bakoitzak zein Zer? Oparitu diogu elkarri? Esan dut oparituko diogu elkarri eta behiratu dit nazka urpegi batekin. Nola nazka urpegi? Nazka urpegia jarri duzu Julen Goikoetxea Orbegozko. Gezurra. Pixka bat bai. Eskerrik asko Iruña. Ara. Gero, Iruñek gauza egiten badakila, atera momentu horren nola izena du? Fitxeroek egiten duzuen hori, Iruñe? Klipa atera. Klipa. Gero klipa aterako dugu. Chat, mesedez, Twitcheko chatean zaudetenak, klipa atera. Klipa atera. Bueno, iruditzen bazizue, bakoitzak gure
advent kalendar perfektua diseinatuko dugu? Ados? Buah. Ba, hasi, Nik- ino. Ez dut Venga, ondo ulertzen esan nahi hori da. duzuna, beraz... Nik ere ez, orduan ni azkena. Vale, Mesedez. adibidez, niretzat advent kalendar perfektu bat izango zen, egunero, lurrin desberdin bat duen advent kalendar bat. Olako Ai, perfume bai. muestra txiki bat, eta egunero diferentea eukitzea. Hori oso guapo iruditzen zait. Baina, pentsatzen nun gauza gehiago, bale. Hori bakoitzak, bai, perfektua zure perfektua. Hori da, nire perfektua da, 30 egunetan olatak egunero usain desberdin batekin aritzea. Ba, nireak izango lituzke gauza desberdinak. Hori esan nahi nuen nik, gauza desberdinak. dauzka, Ondo. bale. Bai ala bai, txokolate beltza, zapore edo txilirekin, gatzarekin, eta horrelakoak, eta intentsitate ezberdinetakoak. Gero, en plan planak, bagoaz gaur, ez dakit zer egitera, ez dakit nora, ez esan dudana, atrakzio parkera, planetariora, eta gero liburuak. Egingo nuke bat, liburuena bakarrik. Bale, nereak, zalantzari gabe, bai, aipatu dituzun guztiak, egin dezaket zuenak hartu eta... Eta gehitu, ez? Nereak, Upgrade, ingo diozu. lurrinana gustatzen zait, baina egia da niri lurrina aukeratzea gustatzen zaidala, eta orduan hor egongo zirraski, batean horrela kokozko usaila duen bat tokatu ezkero, eta ez zait bat ere gustatzen koko zantzoa duen kolonia, beraz, hoien nuke hartuko. Bai, baino, egun baterako da, esan dut. Ez da zure betirako usaina, ez? Orduan, egun Bai, ondo, hortan ondo. arraro xamar egon zaitezke, baina bueno, ez da inbesterako. Bale, orduan, Inigo aipatutako lurrinak, Arkakusok aipatutako liburuak, kroketak, nire advent kalendarrak eduki beharko luke kroketa. Egunero kroketa bat, edo 3 baino- egunez behin kroketa bat. Zea, albazio osatuta eta frigitziako No, ez zuketxean. ikusiko nuke nola, baina... Ez, edo hobeto, en plan, jartzea, gaur kroketa ez dakit zein tabernan, eta orduan joan bartzara, eta jada ere esperientzia Bai, bat. gustatzen zait. Eta gustatuko litzaiake baita kuleroak. Kuleroak. Bai. Advent kalendar bat, egunero kulero berria, kulero tanga, erabiltzen duzuna. Maialente ere kuleroen asuntoa gustatu egin zaio. Egunon, Maialen. Eski nire hona da. Eske, kulero berriekin zaudenean, Desberdina. desberdina da, sentsazio desberdina da. Bai, ulertzen dut. Eta orduan, ez, amonek medikutara joateko edukitzen dituzte kulero bereziak. Kulero berezien egutegia nahi dut nik. Badakizu nola izena duen zure kulero edo zure barruko arropa, gure kasuan kantzontzillo, favoritoak hor pixkat gordetzen egote hori ostiralean baduzulako zerbait bereziki nahi duzula arropa hori eraman? Izena dugu horrek? Mania. Ez dauka izenik, baino izena jarri gortu diogu. Itxaropena. Pixka batez, gorde nahi ditut nire kaltzontzio gustokoenak. Igual, la. Hora izena du la. Hortak guztiak altzontzioa ber. Hori egia da, baina bueno, baina dena guardatzen ditugu. Inor ez da joten Ai. bere zita ustezko Zita. horretara zara pastrosoenekin. Ez. Nik izango izue gauza bat, nire, enbora bateko galtzerdi gustokoenak eta kantzontzillo top 5ean zeuden 7-Eleven batean erosirako batzuk. Pentsazio. Internacional. Bueno, bai, Japonen bilate pasan itun, eta bizizan momentu bat, ja, nola, nazka-nazkein da, arropa maiz garbitzeaz, azkenen asko erabiltzezu, eta garbitzen gara, bai. eta 7-Eleveneko batzuk hartu ditun probatzeko, izue, kategoria, Entzuleak norbait japonera badua, ekarri mesedez, galtzerdi batzuk 7-Elevenetik. Baditut ditzagun batzuk inigo. Usted Laster doazenak. neomatarrak hando dela. Bai? Bai? Horrendik? Alaitz eskudero hori daziko jo, nahi zuen mesedez, ekarri. Haiek, bueno, oindela hilabete iskase dakit. joan ziren, Atzo- honuzko etorriko altzine bestela. Atzo bideo bat ikusi nuen eta? Belakotarrak Montrealen, akaso 7-Eleven guztietan daude, ez dakit. David, euskal musika gintza hor. 7-Elevenetan. Bai. Euskal musikaren birak 7-Elevenetan. Honek danak gogorarazte. Egia da barkatu julen, duela hilabetekoa da bideoa, baina atzo agertu zitzaidan niri. Honek danak gogorarazte dit barruko arropa eroste prokrastinatzen nahi nizela. Ze, gizton pereza bat. Idatzi lagunen bati japonetia bien, 7-Elevenetik, konpontzen dizu prokrastinazio guztia. Ni oso espezifikoa naiz nire barruko arropakin. Nik ezin dut Orduan, esan nik aukeratuko dut. Eskerrik asko Maialen. Maialen, gauza bat ez zait oso garbi geratu. Elasaien, Maialen teiabiderekin musika zariko gara lehizan, Bai, baina bai. iritsi da. Baina, bueno, Lehen hasi da mentxatetik komentatzen, Jimmy Choo mitikoak karri brazio eta... sexo en Nueva York. Baina, Hombre. zalantza oket, zu Jimmy Choo zapata zalea zea?
Edo gehiago da estetika horren eta Sexo en Nueva York. A ver, Sexo en Nueva York ikusi badezu, entzun dezu Jimmy Choo, 80.000 aldiz. Orduan ez Carrie Bradshaw hauek erosten ditu Jimmy Chooren zapatak, eta ez dezu ulertzen nola aldan bizi Nueva Yorken, hori dan erosi, eta 40 itzidatzi bogen jabetean behin. Hori berak azaltzen du, atal batean. Bai, fantasia dela, no? Atal batean esaten zaukenean dirurik etxe ordaintzeko, eta lagun batek esaten dio. Amiga. Zenbat, $500 zenbat zapata erosi dituzu, eta azten da kalkula egiten. Ba, egunian bat. Eta esaten du, $5,000 gastatu ditut zapatetan, eta bere lagun Mirandak esaten dio, ez ezkari gaizki egin duzu kalkulua. 50.000 gastatu dituzu zapatetan. Bi oin bakarrik ditu, Baina... Eta advent kalendar probatu gabe, Jimmy Chooren advent kalendar. Hombre, gauza esan gaizut, lehen esan dugu, 10.000 euroko advent kalendar hori badagoela, Jimmy Choo zapata hauekin. Jimmy Choo. Baina guri Choo gustatu zaigu prezioagatik. Hola, $2, $2,000. Baina, podria ser, ez, $2, zentimetro bakoitza. Ez, gutxio. Bueno, goiu, kalendar favorituak lukiko lituzke, gauza guztiak. Kroketak, tangak, eta zuek aurretik aipatutakoak, eta txakurren argazkiak. Baina zuk zer nahi duzu, advent kalendar bat urte osoko. Gauza esango dizuet, Kakuxo, ni hasi naiz. Advent kalendar normal batekin, egunero olako lurruin txiki bat, perfume txiki bat, eguneroko hola motxa txikia, eta hasi da Kakuxo, baina ni nahi dut gauza gehiago ukitzea. Ez da, baina begira. Zate gehitzen, da hemen. Astelenetan... Zuek bazar bat nahi duzu, Astelenetan, kolonia. Aste hartetan, liburuak. Aste azkenetan, kroketa. Ostegunetan. Kroketak. Kuleroak. Eta ostiraletan, txakurren argazkiak. Eta igande? Eta larun bat eta igandea, orain Julenek aipatu. Lanazoa. Iganderako Tinder zita bat, olako zerbait, eta ja boro bintzen ez bat Julenek ez du aipatu orain dik bere advent kalendarrean. Amaika zer? Minutu terdi haukazu Julen. 2 minutu. Zure advent kalendarra. Hori da, Julen. Begira, niri askotan esaten da ez, telesaileak, seriak eta pelikulak aukeratzerakoan sartzen garela plataformetan, eta ez dugula ordu terdi bueltaka pasatzen dugu, eta azkenen ezer ikusi gabe, bai serie, pelikula eta musika proposamenak. Zerbait berria deskubritzeko, ze bestela, mendira joaten naizenen eta beti konturatzen naiz musika bera entzuten dudala, eta ja behar ditut pixka bat nire ateak lehioak ireki, eta orduan proposamen musikalekin osaturiko kalendar bat, edo seriak edo pelikulak. 30 segundutan, Maialen, zer gehituko zeniokezuk? Bidian pentsatzen etorri naiz. Claro, nik ezin dut ez glutena, ez laktosa, ez azukrea jan. Orduan, fantasia mundu baten, ez mundu errealean, egunero zerbait nahiko nuke, oain arte jan ezin izan detena. Eta ez hilt. Osea, ondo egon, eta hospitalian ez bukatu. Horreitik fantasia mundua. Bestela mundu errealean, igual, Julenen antzeko zerbait. Mira, azte buruan nahi genuen pelikula bat ikusit, ez genuen lortu. Razu bat da, hainbesteko aukera izatea. Bai, gehiagida. Lokartzen naiz bilaketan edo aukeraketan pelikularekin beharrean. Bukazkenen Friends ikusten dugu. Friends edo The Office. Osondo. Oain, Lupen daukazu Netflixen. Ikusita daka. Bukatu zu? Aspaldi. Ikusi zu laugarren kape. Zepolita. Itxoin, laugarren te pono do. Enekin. Eta, por cierto, ez da Omar Sy. Ez dakigu. Nik ala uste duen. Omar Sy da, frantxesa da, ez da inglesa. Omar Sy. Eskerrak etorri danteia bidez, airitzi jeneme saidan ibono, vale. Ez dakigula esan, Nik ere, arazo duzu. Ezkenekin oso garbi, nik ere esan dut ez nuela garbi. Sik sonatzen zidan, baina uste zidan, sik sonatuta goiuriri entzun da, de hecho, baina, akaso ez, akaso... Badazpada ere... Omar Sy, dakidan ez. Gero begiratuko dugu. Badago... Antuxable pelikulatik ezagutzen dugu, ez? Bai. Eta YouTubeen badago horrelako kanal bat egiten duela how to pronounce, eta zu hartzen duzu, edozein hitz, edozein. Ez dakit, Schumacher, eta esaten dizu nola den, edo... Bach, edo... Arnold Schwarzenegger. Hori da. Espatzniga da. Espatzniga. Zerik espatzniga dauke pixkat jateko zerbaiten izena, ez? Gozea da. Malireke, gozea daukat. Goze naiz. Baita ni ere. Arkakuxo, zerbait gehitu nahi diozu zure... Covent Garden. Ez, baina beste advent kalendar proposamena da, sareko euskal sortzaileekin advent kalendar bat egitea.
Baina horrela, osea, agerte zaizu sortzaile hola pamba. Ez, pues bere eduki bat. Ados. Omar Sirekin akaso nahiago Omar Sibera agertzea horregatik. Noski. Baina berak nahi du. Ez dakigu. Hori ere galdetzen bera. A ber, zapata pare batengatik $2,000 patzea balin bauzkazu, pues Omar Sirengatik $2,000,000 agertuko da, zuri egun honesatea. Kardashian darrek antzeukaten Kenny G saksua jotzen. Egun bakar batean. Hortera behar du persona, baina tira, nola bizitza. Aizue, goizeko 11:02 minutu arkakuxo gurtzen hasiko gara, eta aurrera egingo dugu, besterik ezean, eta dena ondo. Arkakuxo, Placer bat. Jun kontatzen zure Covent Gardenak zemuz eta biltzan, eta zegizatik advent kalendarrek Covent Garden Covent Garden ez da Londreseko zerbait. Bai, ez sakondu hori, ez segiz. Barkatu. Mailen ondo, baina ondo. Bai, utziozu berari. Bai, da. Oderrio, neramak breska, zaten dunean bezala. Fenak eta horrelako esaten dituztenean. Baina Rajoik ze ondo esate zuen bersika, Arkakuxo. Ondo ibili. Berdi musu bat guztientzat, aio, Twitcheko txat, aio. Aitona. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Zan momentu bat oso gogorra orokorrean. Bai politika gintzan, hor zeuden itun antiterroristak eta ezker abertzaleko kontrako eraso desente zegoen. Ukalta gero esan ion, oteizari esan ion, oye, te he grabado todo, y lo vamos a dar tal cual. Hala, egun hortan bertan emanuen oso osorik. Eta handik 3 egunera zinta hori falta zan. Bueno, sartzen ziren, eta nik esaten nien klase partikularrak ematen dituela, eta zeinek esaten ziren ez? 5 urteko aurrak, etxera etortzen balin bazian, ni magisteritzako tituluduna nintzanik, bueno, onartu behar zuten, ez? Aipatu egin nuen aipamena, Gruzian zina, eta Parsoron aipamena egin nuen. Eta handik aste betera, aurrek egin nuen. Dekreto bat hartu zutela Bilboko diputazioan, eta erdizerik apaiatik debekatuan ingoratu hori. Ez dena naiz irratian. Asteartero iluntzeko 7:00. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta naiz irratian. Ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Goizeko 11:05 minutu dira, eta aurrera egingo dugu, zer eta musika zitze egiteko, hemen ere bigarren kafean, horretarako etorri da gurera Maialen Tellabide, naiz eta jarri dugun zapatetaz, eta beste kontutaz izketan. Ondo, dagoa bigarren kafea, oso jende serioa dirudigu, batzutan, bagara, gutxitan, eta azkarrenean, pixkat, dena nazten dugu, baina, bueno, bara hori ere gure nortasunaren parte bat, ez? Bai. Gaur galderarik badago, sekzio azteko Tellabide. Ez dago galderarik. Gaur bai ez tapenak daude. Hoi da, bai, ze batek pentsatu ezak igual Disney buruz hitz egingo degula, ze, nik uste ez daula pertsona bat
ez duna zautzen abesti hau, ze mitikisimo, El Rey León daidana, baina musikalen inguruan nahi dut hitz egin gaur, ze maitasun gorroto harreman bat dakat musikalekin, eta argi pixkat bota nahi diot nere zalantzei, hau izan da self-service totala. Osea, Nola, self-service totala. Nik ez dakite zer musikalen inguruan. Dakitena hor dago. Eta pixka bat, pues igual nik entzun detena, eta oidan orduan izan zen, astean zer rolako proposamen bat de, venga, ba, Maialen. Zure aurre iritziak albo batera utzi, eta murgildu mundu hontan, da ia, ze ulertzen dezun, azkeneako, ze bestela hola de primeras, ba hori, gertatzen zaitena da, musikaletako musika gustatzen zait, baina musikala ez. Ze hain dramatikoa, melodramatikoa iruditzen zait dana, atzerak handia botatzen ditela. Eta ulertzen dut esaten duzuna, ni naiz oso pelikuletan, musikala balin bada, enaiz guztiz zalea, pixka bat arraroa egiten zaidalako bapatean supermerkatuan daude eta dantzan eta kantuan hasten dira. Ja, neri baitare hori gertatzen zait hitz egiten duten animaliekin. Olako pelikulak baldin badaude, ez, oso raro egiten zait. Hori ja beste movida. Basur deizketan hasten denean. Bai, hori da, ia ez. Osa, hartz txiki, inork gogoratzen baldin badu, hartz txiki, marrazki bizidunak, ezinun, beldurra matiziten. Osa, animaliak hitz egiten, ez. Baina marrazki bizidunak ziren. Bai, berdin dit. Ja, nik arraro egiten zait pelikula batean animaliek hitz egiten dutenean. Baitare. Baina... Osa, El Rey León intzutena azkena, hola, pixkat, benetako animaliak ematen dutela, osa, realista gota idana, ez dut ikusi, ze, ez. Nik ere ez dut ikusi, baina Jesus, Simbaren amaren ahotsa Beyoncék egin zuen. Eta orduan horregatik ikusi nahi dut. Hori da, ikusteko arrazoi bakarra. Niretzat ez da nahikoa. Sinceramente. Baina, bueno, en fin. Ados animalienekin, hemendik arkakusok dio Maialen, I love you. Berdina gertatzen zain musikalekin. Esker, ez da bakarri. Eske, hola pixkat, igual, nola, abeslari asko zingurututa nahon orokorrian, abeslariak oso musikal zaleak dira, evidentemente, eta kriston pesauak dira, baina oso pesauak, eta dozein momentutan azten dira abesten, ez da momentua. Bizitza musikal bat bihurtuz. Ez da momentua, ez da zure momentua. Kafe amaitu da! Eta ezin dut, eta gainera, osea, grazia egiten dit, lehenengo bi aldietan, baina, en plan, daily basis baten, ola, egunero, pues ez, gehiegi da niretzako, drama gehiegi da niretzako, hori bai, Los Miserables ikasi behar izan dut azkeneko bi astetan, ez gutxiago, 10 egunetan edo, osorik ikasi behar izan dut, eta orduan derrigortuta egon naiz, por cuestiones profesionales, pelikula ikustera. Ostra, zenear, honitzen 2 ordu negarrez. Ostra, eske hori da eretzaitena gustatzen, gehiegi da, osea, drama gehiegi da, ez da beharrezko hainbeste drama, eta ez da... Maratoi bat bezala, jakin behar duzu zertara zoazen. Baita, hilekoa justu jaitsi berri negan, etzan eguna. Gogoratzen zen nola hitz egin genuen inigo, pues non kaka batin da sofan, Los Miserables ikusten. Claro, eta itzaki horrekin kale egin zen igun. Hombre, ezin nintzen mugitu, dana esan berda. Ulertute izan zen. Vale. Baina bai, etzan momentua izan, baina onartu berdeta bidez, High School Musical asko gustatzen zaitela, baina daolako, plan, guilty pleasure horietako bat. Bai. Drama asko dago High School Musicalen, Drama asko. Drama, bai, gehiegi. Baina musika tope guapo da. Da, bueno, pixkat, gaur hori musikalen jatorria zitzegin nahi dut, baitare... ze subgenero ditun dari dana, eta igual urrengo aztian pixkat gehiago hitz egiten dugu musikalen inguruan, ikusiko dugu. Jake jarri nahi zen, pues, ala. Nik esan barri zut, orokorrean musikalen zale xamar nahi zela. Ez zitut asko ikusten, baina musikal bat topatzen dudanean, bai antzokien ikusteko eta baita pelikula edo zine musikalarekin, nahiko ondo moldatzen izan. Nik antzokian bakarra ikusiet. Mamma Mia, Bilbon, eta ondo pasatu nun, baina ez nun ondo pasatu. Osea, ez nun errepikatuko. Eta okerrena drama hundiena da, aurrekortian oin egontzetela Gabonen inguruan hitz egiten, aurrekortian nere bikotean familiako paritu zigun Madrilera bidai bat nahi dezuten musikala ikusteko. Elkarri behiratu genion da, en plan, eske biok korrotu dugu pila bat dago, eskerrik asko, eta hortxe jarraitzen du gonbidapenak. Piano gainean,
ia urte bete zeina, baina bueno, igual aprobetxatuko du juteko ez da, ikusiko du. Pentsatzen ari nezela, hain zale naiz, ze behin aurrek urtean Nashvilleen uste dizantzala, joan ginen Chicago musikalaren berre agerpen hori ikustera, eta atxeden aldian afaltzera joan ginen. Dena kontatu behar da. Hemen ez gara itxurakerian ibiliko. Nahi Carmen operakin berdina pasatu zitzaiten. Bigarren aktora ez ginen gehatu junik ginen, ze sopranoa ez zitzaiten iritzen ondo aizala egiten. Orduan, pues, zanon, nik ez guztet nahi ikusi. Nahi hauet YouTubeen ikusi. Eta jazta. Aukera ba. And all that jazz. Hacha! And all that jazz. Eta baita ere esan behar da pixkat amerikanismo guztia dukala musikalek. Osea, da behaien generoa, hola, behaien antzoki, beraien antzerkita hori guztia. Eta horrek baita ere pixkat empalagoso egiten du, edo nekatu egiten du igual batzutan. Osea, ulertu dezaket estatu batu errentzat, edo estatu batu erren fanak diazen hoientzat oso ikuskizun erakargarria dela, baina igual pixkat ja nazkatuta entzat, ez? Hainbeste amerikanizazio honekin, pues igual ja gehiegi da, baina bueno, en fin, jatorrien inguruan hasiko geha hitz egiten. Genero honek ditu zer, 100 piku urte? Holako zerbait, ez? Osea, 20. mende osoa, eta igual 19. mende apurtxo bat, baina bueno, ez da asko, osea, berria da, baina kontzeptualki beti egon da, musikalaren kontzeptua. Ja, antzinako Grezian da mundu osoko ez dakiz bat kulturetan antzerkia, dantza eta musika nahastea izan da, pues, betikoa. Osea, da pixkat sota kabaio irrei arte, erakusten den arte hortakoa, ez dena pintura horrelako zerbait. Orduan, hori, beti da nik egon da, eta erabilidea, elementu basikoenak musikarenak diala perkusioa eta ahotsa. Osea, haindik instrumentu garatuak ez zeuden urte horietan edo mende horietan, pues perkusio erabiltzen eta ahotsa, osea, jazta, horrekin ja musika dukagu, ez dugu gehiago behar. Eta zertarako erabiltzen zen, pues errituak egiteko, mitologia antzesteko, ospakizunak, ez dakiz, osea, beti egon dira musikalak, baina kontua ez ditugula berdin ikusten edo ez ditugula berdin ulertzen, baina bestela kontzeptualki berdina da. Orduan, pues bueno. Baita ere, aurrekari europerrak ditut, hemen pixkat, harritu ingozate, zarzuela. Zarzuela 17. mendekoa da. Osea, opera lehenago asmatu zen, dana esan berda, baina egia da operan bai dela musikan eta ahotsan oso zentraturiko disiplina, eta ez dago dantzarik. Badago korua, badago antzezpen puntu bat, baina ez da antzerkia, opera da. Eta ez da dantzatzen, hori seguru, operan ez da dantzatzen. Baina zarzuelan ordea bai, eta zarzuelan daukazu baleta, daukazu antzerkia, de hecho, zati gidoituak daude, hitz egin behar direnak, abestia daukazu, orkesta daukazu hor fosoan sartuta, oso kuriosoa da fosoarena. Ni ez nahi inoiz egon, kuriositatea dakat, baina oso toki estua da, batematek zalantza baldin badaka, hor ikustituztu danak pilatuta elkarrekin, ez dakit ez da nola pasatzen dituzten partiturak, baina bueno, hor daude. Eta ikusi dituzu ja, kontrabajistakola atearen mugan, iaia pasilloan aterata. Bai, osea, daude, eta perkusionistak, osea, bata bestean gainean oso pilatuta, bai, da, neko deserosoa, orokorrien, osea, edozin musikariri galdetzen malima diozu, ya me toca otra vez en el foso, osea, etzaile gustatzen, orokorrian. Aldiz, goran dagoenarentzako ere, bada pixkat, alturan balin mazaude, alegia, sarrera ona ez baduzu, nola esateko, ikusten duzu, oso guzti hori, zulori guztia, eta orduan, niri nahi gabe behintzat atentzio guztia orkestara joaten zain, eta orduan ez zaude hainbeste holtza gainean gertatzen ari denari, eta bai, hori ez, nola linternatxoa piztu duen, pera pasa duen, besteak lekua uzten dion batek besteari, kostatzen da, baina egia esan nola foso dun eta sarrera on garestiarekin uste duten izela inoiz, egon, inan. Beraz, beti ukiut perspektiba hola altu xamarra eta foso ikusten duen. Baina ez goratzen, baina igual bai. Baina, fosoarena beti da oso kuriosoa, baina, alare, gaur egungo musikaletan gauzak pixka harmonizatzen hasita daude, eta zeinbait musikari estenara igotzen dituzte, pues agian garrantzitsua delako musikariak bertan egotea, edo tramarekin zerikusia daukalako, edo for the show, eta jazta. Baina, bueno, hau da, donde vas con Mantón de Manila, igual pixkat kasposillo iruditu eltzaigu, baina, ostras, letra tiene su aquel, dan esan berda.
¿Y por qué no has venido conmigo? Baz, esango dizut, inauteritako kantu batzutan horrelako koplak abesten dira. Ja, me imagino. Bai, pixket. Normala. Bueno, Zarzuelak hori badauzka pieza asko nahiko politak. Ez naiz super fana, batez ere La Corte del Faraón entzun nunetik ez naiz oso fana, baina bueno, badauzka hor gauza asko eta nahiko ikusgarriak dira, Hori bai, ezin dituzu gaur egungo mentalidadiakin epaitu, Zeria, diazen garaikoak, diazen erreinukoak, eta orduan, pues daude gauza batzuk, que bueno, en fin. Pues igual, azkuria egiten dizute zure etikan, baina bueno. Indiokarrek dio ados maialenekin, neri musikalak pixkat grima ematen diate. Bai, oida, grima daitza. Ez dela bat ere unpopular opinion. Ez. Ez que, igual nere zirkuluan bai, Ja, igual bai. Nik behintzat nere inguruan edo ikusten dudana orokorrean sareetan eta horrela bada musikalekiko pixo bat distantzia moduko bat. Begira, posten naiz ikuste ez nagoela bakarrik munduan. Baina esatizut benetan, bintzat abeslariekin inguratuta bali mazaude. Bueno, eta gero, unpopular ez dakit, baina Madrilen esaterako musikalek berebiziko arrakasta dute, sarrerak lortze oso zaila da, daude musikari eta abeslariak soilik musikaletara, produkzioetara bideratu dutenak euren ibilbidea. Egia esan da, musikari bezala musikal batean lan aurkitzen bali maezu, hilabete horietan ondo jango ezu. Bai, gauzak diazen bezala. Benetan postuko diziatuak dira, ez? Egonkortasuna ematen dizute, lan oso potentea eta profesionala izaiten, gauzak diazen bezala. Kriston produkzioa daukate antzez, ikuskizun hauek, ez? Baina bai, dia pixkat grimosak. Gauzak dian bezala da, pixkat sobraktu hau. Hori da, esamarrona. Nik ere hitz hori nukan hauan, ez? Hori badute. Da pixkat, baina generoaren ezaugarrietako pata nola bai, ez? Bai, segurazki bai. Hau da, esatea bezala pixkat, ez da egite, operan sopranoaren ahotsa oso aguda egiten zaizula. Bueno, bai, generoaren ezaugarria da. Hori da. Sopranoa da, entzun mezzo-soprano bat hortarako, ez dakit? Bueno, mezzo-soprano ere agudu xamari. Ez da inbeste. O igual oktaba bateko desberdintasuna. Pixkate belarrian txilloi xamarri. Hombre, kontua da teknika. Ze teknika erabiltzen duten. Baina adiez musikaletan ez dute teknika hori erabiltzen. Askoz ere bularreko hautsa gehiago erabiltzen duten. Zarzuelan bai, ez da? Zarzuelan bai da estilo klasikoagoa bai, entzuten dugu bezala bai. De hecho, nik ez dut ulertzen. Edo libretoa irakurtzen dut edo ez dut ulertzen. Naiz eta gaztelera ez izan edo inglesez izan. Hainbeste engolatzen dute, hainbeste eramaten dute hautsa ez da gizetokira, dana bokal berdina dela ematen du. Baina, bueno. En fin, eragin handienak musikalen sorreran opereta, dala opera txiki bat, evidentemente. Abestiak narrazioa mugitzen dutelako. Vodevilla, espektakul, dalako, musikaletan askotan alderdi komiko bat ere badago, eta hor vodevilla da, digamos, aurrekari garrantzitsuena. Baita ere burleskea, jantziak, ikuskizuna purpurina, lentejuelak, brilli, ez dakizer, oidana, hor burleskeak, evidentemente, lumak eta ez dakizer, hor dan argia eta dana. Eta minstrel showak, dana esan berda, musikalek badaukate horrelako historitxuria, pertsonaiak estereotipatu dira pila bat, arrazismo asko egonda, adibidez, West Side Storyn, Maria pertsonaiak, she speaks like that, eta, and things like this, and she says the R, eta horrelako gauzak, eta ikusten duzu aktorea, kasu honetan, Maria egiten duen pertsonaia, claramente, bere potea, bere makillajea, da bere azala, baina ez dakizema tonu ilunagoa, hispanoagoa egiteko, ez da, bekain lodiak ditu, beltzuntzak, eta... Gainera disimulori gabe. Oida, eta esatezu, bueno, estatu batuak, ez duen lan egiten, beti bezala, baina, klaro, hau zan, 40ko hamarkada horrelako zerbait, orduan, hor nabaritzen da, nola minstrel showek utzi zuten hor arrazakeria arrasto izugarria, eta naiz eta urteekin egia da gauzak dian bezala, adiez hor dakazu Hamilton musikala, dana horratzean uzten dula, baina badauka arrazakeria nortasun bat, badauka. Pertsonaiak definitzerakoan, abestiak, letrak eta dana. Eta horra adibidez, egia entzuten Allman River dala abesten dula,
pertsonai beltz batek, txiroa, esklabua izandakoak, eta nola hitz egiten duen, pues beraz dela inoiz aberetxe izango, pues beltza dalako. Ya está. Show me that stream called the River Jordan. That's the old stream that I long. Baina baditu musikalaren barruan alako subgeneroak. Bai, horrelako zerbait. Pues a ver, lehenengoa, book musicals. Literatur lan baten adaptazioak dira eta gidoi propioa izan dezaketenak. Horrek esan nahi du baita ere, elkarrizketak daudela. Eta pertsonei fijoak dituzte, eta musikarentzat eskorea dago, aleia, partitura dago, eta letrentzat libretoa, daude 3 elementu. Gidoi alde batetik, eskorea bestetik, eta libretoa bestetik. Libretoaren kontzeptua operatik datorre, hori batematek zalantza baldin badauka. Adibidez, My Fair Lady, edala Pygmalion George Bernard Shawen liburukoa, edo Mary Poppins, P.L. Travers, idazlearen. To try to set it down. Sleep, sleep, I couldn't sleep tonight, not for all the jewels in the crown. I could have danced all Mitikísimo. Sopranoa baldin mazea, hau abestu nahi dezu. Jazta. Nik pentsatzen nun, hasieran lehenengo alizentzun honian, hau zan, I could have died all night. Pentsatzen nun hori esaten zula, gero... Zero danced. Gero ikusi nun izan berda, oi ba, ez etan doentzun. Baina, bueno. Beste bat, kabaret estiloko musikalak. Ez daukate trama oso sendoa, estilo eta gai antzekoak dituzten abestiak nazten dituzte, baina bueno, ez daukate zertan euki harreman, gidoiak ez ditu bata bestearekin lotzen necesariamente. Curiosamente, kabaret musikala ez da kabaret estiloko musikal bat. Beste rollo bada kabaret. Adibidez, dago Forbidden Broadway, dala Broadway-ri egindako satira bat, edo Songs of a New World musikala, baina bueno, entzungo dugu Into the Woods, eta abestian zer egiten du kritika nola Into the Woods abestiako letra oso zaila den. Except for a few things. I wish the show was more melodic. I wish the show was not so bloody. I wish the lyrics weren't so wordy. I wish. Es que ezin den. Es que ezin den. Maialen, nahi duzu kafetxo bat? Ez. Mani gustora hartuko nuke kafetxo bat. Bai, beste bat. Bi bakarrik hartu ditut gaur. Bigarren kafea azteko, bigarren kafea hartzen dut. Bueno, kafearekin gaitzer baina balin bada... Maialen, zure bizi laguna hilegin da. Ze batzutan izaten dira. Horrelako izaten dira. Horrelakoak izaten dira. Medikuak deitutu minbizia duzu. Zi ezadazu esan. Bai, baina musikarekin dana. Perkusio orkesta hau zierra. Bai. Ezi ezadazu esan. Bai, horret, ematen du musikak guztiak justifikatu aldula, eta ez, kursi batzea, nazkan baten diazu, eta isildu ja. Maialen, uste dut, temporada bukatzerako mini musikal bat idatzi behar duzu bigarren kaferako. Ez. Bai. Ez. Bai, por Dios. Ez dizuet hori nahi. Momentu hau eta gero ez, mesedez, Ja, ba. Azkeneko minutu terdi hau izan da. Arkakuso, atera klipa mesedez onena, Arkakuso dentzuten ari den, justen ari den beste norbaite, baina gogorra izan da, Ba, imaginatu horrela 2 ordu. Antzoki baten, ez dintzala moitu, eta ordaindu indezula. Bere garaian oparitu zidaten El Rey León ikustera egin zidaten horrela opari hoietako bat, enintzen joan. Evidentemente. Eta operat ikusteko izan balitz? Ojongo nintzen. Orduan operia izan zen. Ready? 1, 2, 12, 8. In the words that you're feeling the fire, right? Swing is on. In the words that you're... Eskerrik asko buztela tarraik. Bai. Seguro kafe hartu dezula. En fin, sung through musikalak. Sung through? Horrek esan nahi du guztia abesten dela. Ez dagoela
elkarrizketarik, tal cual, bizik eta dana, orain, goiurik esan duen bezala, de min bizia duzu, no sé kuantos, hori, abesti baten ez da susartuko, ez, baina... Nik, oin, ari naiz gogoratzen, duela urte asko, ingreseko aditz taulak ikasten genitunean, nik sing-sang-sang iten un beti. Sing-sang-sung. Sing-sang-sung da? Auskera? Seguro. Bueno, ez. Sing-sang-sung. Oida, beraz, sang through musicals. Bai, sang through. Baina, sung through. Bai, sung through, bai, kung fu, sung through, eta... Eta gero ni esaten Omar Sy. Bai, Omar Sy, eski frantzisa da, eta orduan izan behar da horrela, eta gero, teia bide, mesedez. Sang through musicals. Bueno, guztia abesten da, ez dauka ia teksturik, eta trama guztia abestietan zehar gertatzen da. Osea, hor aurreratzen da guztia, ez? Dramoi guztia. Oso gutxi egiten dira, baina, claro, lan pila bat ekartzen dute, baina egiten dien gutxi horiek, ze pasatzen da? Gure lankide Imanol eta Irati ikusten ditu dala hor, eta lehen aipatu dugu Iratiri 12etan gauzat egin behar genuela. Bale. Eta ez zuen sinisten, eta bai estatzen ari naiz. Egia dala, eta hori da pana. Hola ikusten bali mazaitut, dantzan ari zan, sing-sang-through. Bai, edo zera, I could have danced all night, horra, dantzan, all the day. Bueno, en fin. Indio kerrek dio, Julen flipatzen nahi da, jode, ini, begira, Txiste txarra, Iker. Ez gen un gutxio, espero. Ez gen un gehiago, espero. Ez gen un gehiago, espero. Ez da gutxiago ere. Bueno, en fin. Hori, song through musikalak oso gutxi egiten dira, baina egiten dian gutxi horiek oso arrakastatxoak dira. Badibidez, Cats, que por cierto, pelikula, kriston frakasoa izan zen, así que ikusi ni bat mazuen jun antzokira, eta ikusi 80 katu abesten, eta teknikoki hori da. Eta bestela, Hamilton. Eta, bueno, baita ere Los Miserables da guztia abesten, baina, bueno, Hamilton jartzea nahi nun, ze hori bai dakat kuriositatea ikusteko, ze beste zerbait da. Hor nabaritzen da Lin-Manuel Miranda sartu dela. Eta... Lin-Manuel Miranda. Ez da Lin-Manuel. Hanik uste nuzara Little Manuel. Lin-Manuel izan zen como Manuelito. Bai, hori pentsatzen unik Little Manuel. Bueno, gauza, esango izuete, hemen txisteak egiten nitxarramen, nahi zaino, txatean orain txebota digute bat. A ver. Kriston katka. Katka, Opa, gorra, Rekalkulando ni, Batzutan ez dira Katkulando. Txatean jartzen den oro ez da irakurri behar. Ez da irakurri behar, ados. Indioker, hau goiurik esan du ez nik, sentitzen dute indioker. Bueno, argitu duzue Lin-Manuel Miranda da. Ikusten uzara Lil, en plan, Lil Nas bezala. Manuelito Miranda. En fin, hor, The Story of Tonight aukeratu izueten entzuteko. Nik ez dut Hamilton ikusi baina entzuten ditut tarteka bestiak. Baina pasain zaigu orain txeia Meryl Streep zentzuten ari. Vale. The Story of Tonight hemen daukuzue. Vale. Eske, aldet gauza, igual frikea, baina musikaletan abusatu iten da kuarto menor tonika mugimenduakin. Claro. Ya está, esan inbernun. Ya está, se abusa. Hau, nire txistea gaino bea izan da. Zer nire txistea baten batek ulertu du eta ez zaila ondo iruditu. Baina maialen hau, entzulen artean ez izen batek ulertu duten. Nik esperantza dakat baten batek ulertu dula. Esperantza dakat. Baina bestera berdin dit. Osa, jazta nik bakitz esan deten. Nik ere ulertu dut, motxo erabera, baina belarrian ez dakit kokatzen hori, zein noiz gertatzen ari da. Bueno, ikasiko dezu. Hori da, horrengo klasean. Baldi mazatoz? Hemen trapuzeikin guztiak izitu baterako, entzuleri kontatu behar dugu, maialen teia biden ere piano irakasle ere badela, eta izardi darra botatzi ditut. Ke ba, te inbestako. Ez, oixe. Bueno. En fin, jukebox musicals. Bueno, pixkat izenak esaten du, ez? Abesti ezagun eta arrakastatxoak hartzen dira, pues, talde batenak, artistaren batenak, eta gidoi bat iten da behien inguruan. Eta hau, pues, egintzen nola pixkat lehenengo aldiz arrakastarekin, 89an, Mamma Mia musikalarekin, hori da ikusi nuna Bilbon. Eta gero pelikula dago, eta bueno, Mamma Mia nik uste ja danok ezagutzen dugula, ez? Osea, pixkat lata gehiagin eman dute. Adibidez Espainian,
2005an, Hoy no me puedo levantar, musikala kriston arrakasta izan zuen, de hecho, gazteleraz egindako musikala arrakastatxuena bilakatu da, eta Mekanoren abestiak erabiltzen dituzte, bira daudela taldiak, baina Mekano aukeratu zuten, eta, bueno, oso musikala arrakastatxua bilakatu zen. Saiatu naiz bideo dezentere bat aurkitzen, baina ez dut ezer aurkitu, orduan, pues Mamma Mia entzungo dugu. I've played all my cards. Hau da, Kate Winslet ez, Meryl Streep. Hori, nahaztu iten ditut. Bai, bueno. Ez que biak rubia dia. Horreitik nahaztu ditut. Zein nahazten dituzu, Meryl eta? Kate Winslet. Osa, badakit ez daukatela zirikusirik batako estarekin. Meryl Streepek 74 urte ditu, eta Kate Winsletek, desente gutxiago ez. 74, 48 Kate Winsletek, Hola, nik gehiago pentsatzen nun. Baina nik nahaztu iten ditut, ez da egitze ba. Biak rubiak dia, biak aktoresak dia, eta nahaztu iten ditut. Ados, ondo, bakoitza gure taratxoa dauzkagu eta zu kagu. Niri hau da. Building me a home, thinking I'd be strong there. En fin, urrengoan hartuko dut Los Miserables musikala, que ya que me lo he estudiau, aprobetxatu ingoet, eta konturatuko zaten nola kompositorek erabiltzen dituzten hainbat trukito, harmonia trukitoak entzulea engainatzeko. Edo engainatzeko baino gehiago informatzeko, ze pasatuko den. Eta oain entzungo duguna jaola, en plan, nila bingo zixiltzeko, ez dakit nola esaten da nau, beraik Squiller esaten dute, baina nik hor Squiller dakat idatzita, ez dakit nola euskatzen da. The Schiller Sisters. Ez dakit nola euskatzen da, nik uste dela Squiller horako zerbait, baina bueno, kriston temazua, adion, kriston temazua. Peggy. Eliza, work. Daddy said to be home by sundown. Daddy doesn't need to know. Daddy said not to go downtown. Like I said, you're free to go. But look around, the revolution's happening in New York. Work. It's bad enough Daddy wants to go to war. People shouting in the square. It's bad enough there'll be violence on our shore. New ideas in the air. Look around. Angelica, remind me what we're looking for. She's looking for me. Eliza, I'm looking for a mind and work. I'm looking for a mind. Ez dakit, osea, apresetzen dezue bateria eta bajuan arteko korte horiek. Osa, pilo bat nabaritzen da, hemen intzala, en plan, bueno, jazta, utziko dugu tradizio albo batera eta guazen gauzak ja pixkat modernito egitea. Pila bat nabaritzen da, Kiston temazo, eta gainera baitaretan esan berda, danak afroamerikarrak dira da. Eta groove asko dago hemen. Se nota. I've been reading Common Sense by Thomas Paine. So men say that I'm intense or I'm insane. You want a revolution, I want a revelation. So listen to my declaration. Maialen Tellabide datorrenean miserable etorriko zara. Pianora joango zara datorren astean? Bai. Oso ondo. Bai, usten mali madia zute, bai. Bai. Asko gustatzen zaie gure entzulei pianora joaten zarenean, eta... Seguru? Bai. Batez ere friki kerietan. Bai, seguru bai. Maialen Tellabide eskerrik asko eta datorren astera arte. Zaindu. Hemen txatean Goiuri zuretzat mezu bat, Barkatu Goiuri, ez da berriro gertatuko. Oso ondo. Ez da dila berriro gertatu. Oso ondo. Esan dugu oiartzuarra dela, ez? Bai. Gustatzen naz, esan duzuna. Ui. Gustatzen nau. Hori da. Eta noiz esaten dute naz? Naz irratia. Ez, esaten dute gustatzen naz. Gustatzen noz. Noz bai, naz bai? Gustatzen noz, esan duzun hori, gustatzen noz. Ja, hori, indiokera argitu guzu, Akaso gure hurrengo gonbidatuak argituko digu, edo mintzat argituko digu Euskal Herriko txoko ezberdinetan zer gertatzen den gure hizkuntza eta guraldiarekin. Goizion 11:35 minutu, bagoaz aurren hemen bigarren kafean, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Euriarena gara, euriara izango, ezea ospela, buru astaltzera oitua. Euriarena gara, euriarria izango. Eguraldia hitz egitea askotan erabiltzen den errekurtsoa da, egoera ezberdinetatik ateratzeko. Konfiantza gehiegirik ez dugun norbaitekin gaudenean, igogailuan bizilagunen batekin tokatzen garenean, oedokindegiko jaran topatzen dugunarekin. Zertaz aritu ez dakigunean, une deseroso askotatik ateratzen gaitu eguraldiak. Iragarpenak egin, asmatzen badugu hasi, eta ez badugu asmatzen, errua hego-haizeari bota. Hori da errazena. Haizeak protagonismo berezia du, gure urrengo gonbidatuak argitaratu berri duen liburuan. Kepa Diegez hizkuntzalariak eguraldiaren euskara, aro bidaia Euskal Herrian barrena saiakera nobelatua argitaratu berri du. Euskal Herria mendebaldetik ekialdera zeharkatuz egindako bidaia batean, eguraldia ardatz hartu du, baina eguraldiaren aitzakiak leku bakoitzaren izaera eta hizkuntzaren egoera ezagutzeko ere balio du. Lanari buruz hitz egiteko, gonbidatu dugu liburuaren egilea bera, Kepa Diegez bigarren kafera. Egunon eta ongi etorri, Kepa. Haupa, egunon. Zer moduz gara? Ederto, hemen lehiotik eguzkia, bueno, ez dut oso gustuko eguraldi mota hau, Azaruan 23 gradu, tira, ez da oso ohikoa. Kepa, eguraldiari buruz arituta, esate baterako eguzkia beraren inguruan, esan dugu, eguraldiaren inguruko hitz bilduma bat edo, nolabait esateko gehiago ere baden liburuan egin duzuela, eguzkiari berari izendatzeko edo deitzeko, zenbat adiera ezberdin edo izen ezberdin topatu dituzu bidaian? Bata da, eguzkiaren inguruko aldaerak, ez da? Eguzki, eki bebai, baina gero ez izenak ere azaltzen dira, eguzkiak ere baditu ez izenak, Euskal Ordainak, eta ez Lorenzo Lontxo eta olakoak. Haietariko bada Inaut, adibidez, oraindik bizirik dagoena, Inaut. Eta, beste batzuk ere, Manes, eta beraz ez izen asko ditu. Eta oraindik bizirik daude horrelako ez izenak, bai? Joango, Kepa pixkanaka aginduzun bidaia horretan sakontzen, baina esan dugu, eguraldiaren euskara, aro bidaia Euskal Herrian barrena, saiakera nobelatua argitaratu berri duzula. Nondik dator bidaia hau, ikerketa hau, nolabaitera ikerketa hau, eta liburu argitaratzeko ideia? Ideia da kontua da, orain dela urte pare bat, aurkeztu nuela tesia, honen inguruan, eguraldiaren lexiko aztertu nuen, baina ikuspegi kultural batetik. Zehatz esan da lexiko etnometeorologikoaren azterketa. Orduan, datutegi bat daukat eginda, tesirako ere behin nuena, 6.000 hitzetik gora, tesia 4.000 eta piko aztertu nituen, baina oso kontu teknikoa da. Oso teknikoa da, bakizu ezelakoa diren tesiak, beti oso teknikoa dira. Eta neure artean pentsatu, hau zabaldu behar da, divulgatu behar da, zein da erarik onena zabaltzeko, eta pentsatu nuen, novela bat edo kontakizun bat egitea. Aldi berean saiakera da. Da, road movie bat da, azken batean. Denok daukagu buruan, denbora makina eta denbora bidaiaria, eta pentsatu nuen, argia piztu zitzaidan, denbora bidaiaria izan beharrean, aro bidaiaria izan daiteke. Aro erabiltzen du laburragoa delako, eguraldia oso luzea da. Aro bidaiari bat asmatu nuen, herri ibiltzen dena, apur bat kutsu mitologikoa emanez. Orduan, horlan uztartzen dira saiakera eta kontakizuna. Esan duzu, ikerketa lan handia zenuela eginda tesirako, hitz askoren inguruko azterketa eginda, zer izan da zailagoa? Ikerketa hori liburura edo eramatea, edo behin saiakera nobelatu egingo zenuela pentsatuta, novela, ukitu novelistik hori edo historia ukitu hori ematea, zer izan da zailagoa? Asko zailagoa izan zen tesia, jakina. Pentsaizue 1.000 eta piku horri dituela idatzita, eta azkenean esan zidaten, hau ezinezkoa da, eta azkenean artaziak sartu, eta 500 horritan utzi genuen. Ondo sartu behar dira artaziak horretarako, Kepa? Oso ondo, zehatz behar dira, ebaki behar da. Gainera 20 urteko lana izan zen. 10 urtetan utzi dizute orduan.
Ikaragarria. Gainera, ez zegoen ezer idatzi, eta munduan zehar ere nuen ezer topatzen, neuk asmatu behar izan nuen metodologia, dan asmatua, eta ez dago horrelako lanik. Arro esan behar dut, olako ikerlanik ez dagoela mundu osoan, euskaraz baino ez daukagu, lan hau. Eta, karo, hor hainbat material geratu ziren kanpoan, baster, hainbat kontu, eta nik uste dut gure lana ere badela divulgatzea. Ez bakarrik, holan artikulu potoloak eta liburu mardulak egitea adituentzat. Nik uste dut divulgatu behar dugula eta zorretan gaudela. Eta orduan, hau lehenengo hurbilpena da. Hori da gakoetako bat, ez dakit bat, divulgazioa, materiala edo edukia sortuta badaukazue, ikertuta badaukazue, baina hori nolabait ere jendeari erakargarri egin behar zaio eta divulgazioaren gako edo erronketako bat bada hori, ezta? Hor dagoen teoria edo eduki guzti hori erakargarri egitea. Horixe da, eta zientzia arloan asko egiten da, Elu Jarrek egiten du, edo bestelako liburuak ere argitaratzen direan egiten da, filosofia liburuak, beti jendearen gana hurbildu behar gara, ez da. Eta nik uste dut ez dela inkomplikatua, borondate kontua da. Hombre, irudimena ere uki behar dugu eta zera, baina nik uste dut egin behar dela. Eta nik uste dut hizkuntzalaritzaren arloan, eta euskararen arloan, nik nire uste txikian, uste dut hemen gehiagite teorizatzen dugula, bai, oso kontu teknikoa, potolo, mardulak, eta gehienetan ez dira jende xearen gana heltzen. Orduan, nik uste dut hori egin behar dela. Bai. Liburuan ez dugu gehiegi sakonduko, noski, entzuleari esango digu, liburu hortxe dagoela jada eskuragarri, eta interesa pizten ahaleginduko gara. Azaletik gainetik aipatutak esan dugu, eguraldia ardatz hartu eta Euskal Herriaren mendebaldetik ekialderako bidaia bat egin duzula. Zu nahi duzun lekura arte, sakondu ezazu, lerroburu horren inguruan? Mendebaldean hasten da bidaia, Getxon, lehenengo herria Getxo da. Gaur egun oraindik euskera biziri dagoen herria, bai, hiztun gutxi du, Getxoko hizkerak, baina oraindik egia esan toki guztietan gordetzen dira altxorrak. Orduan lehenengo Getxo da, mendebalderen kokatua dagoelako. Eta azkena eskiula da ekialderen kokatutako herria. Euskal Herritik kanpo, baina euskalduna. Eta bidaia ez da zuzenean lineala. Bidaia bihurria da. Ze haizea ere protagonista da. Orduan haizeak eramaten du bidaiaria toki batetik bestera. Norako bidaia ara joaten da. Beti ez da izaten, ez dakit borondatez edo, eraman nazazu ez dakit nora. Ez. Batzutan derrigortuta dago bidaiaria, toki batera joatera, halako haizea da bilelako. Eta orduan, horretaz gain ere ikusten da Euskara Batuan idatzita gau liburua, baina tokian tokiko Euskararen kutsua ere badau. Hori da, askotan, ahazten zaiguna. Uste dugu Euskara Batua bat dela, eta ez, Euskara Batua kolore askotarikoa izan daiteke. Eta orduan saiatu naiz, euskalkien hizkeren kolore horiek ematen herrietan. Ez bakarrik hitzak, ez apideak, ez amoldeak. Euskara bera ere bai. Eta, noski, bidaiaria nekatu egiten da, 3-4 tokitan egonda, lo egin behar du, eta toki ezagunetan egiten du lo. Orduan hor ere, nolabaiteko izkutuko gida turistiko bat ere badago. Bai, toki batzu implizituki gomendatzen dira. Eta gainera, hori azaltzen da, hitzaurrean azaltzen dela, sekulako sama hartzen du, aro bidaiariak, ezin du gehiago, oso nekatuta dago, eta laguntza eskatzen du. Eta beste pertsonaia bat azalduko zaio bidaiaren erdian. Intriga bat dago hor, historio bat dago, eta historio hori azkenengo orrialdean argitzen da. Beraz, mesedez, ez irakurri azkenengo orrialdea. Eskiulan argitzen da, eta hor sekulako jai estanda dago, eta hor ikusten da zein den bidaiaren muina eta zergatia eta zergatik egin duen horrelako bidaia.
Kepa, hor altxorrak aipatu dituzu, herriz herri bidaiaria topatzen doan altxorrak, aipatu duzu aldi berean bidaia ez dela lerro zuzen batean eginda, batetik besterakoa dela, herriz herri topatzen dituen altxorroiek ere, gidatzen duten nolabait bidaiaria herri batetik bestera, hau da, bidean topatzen dituenak ere zehazten du urrengo helmuga zein izango den? Bai, hori sarritan gertatu izan zaio, herri batera helduta gero ez du jakin nora jo, baina behin herritarrekin egonda edo aditu batzuekin, aditu batzuk ere asaltzen dira herri batzuetan, benetako pertsonak dira, baina hor fikziozko bihurtu dira. Orduan, herrian bertan edo bilerak amaituta, igual interesgarria da urrengo herri honetara joatea. Orduan, horrek bide ematen dio, beste herri batera joateko. Bai, hori egia da. Aurkezpen ekitaldian, liburuaren aurkezpen ekitaldian, eguraldiaren lexikoa, kontzeptua atera zen, aipatu zenuten, horrek nolabait ere esan edo eguraldiaren bueltan esan dugu, eguraldi ardatz hartuta egindako liburu badela, leku ezberdinetako hitzak eta adierak biltzen dituena, horrek berak ere lekuaren inguruko informazio ere emango du, ezta? Hau da, lekuaren izaera, nortasuna ere transmitituko dute hitz horiek. Bai, gainera herri bakoitzaren hasieran sarreratxo bat dago, herriaren inguruan, non dagoen kokatuta, batzutan historia apur bat ere badau, horrelako gauzak ere azaltzen dira. Eta noski, kokapen geografikoak izaera berezi ematen dio herriari, eta hori islatzen da lexikoan, ezin bestez. Herritarra edo hiztuna beti saiatzen da errealitatea islatzen, hitzen bitartez, ezta? Hori ez dugu aipatu, baina sekulako lotura dago kulturaren eta hitzen artean. Azken batean hori da, hitzek zama kultural ikar. Mozu zaigu, Kepa Diegez bapatean, kulturan pixu ikaragarria dutela do kontatzen hasi zaigu, baina hortxe geratu zaigu. Izoztean. Hemen ari gara, aro bidaia Euskal Herrian barrena saiakera novelatuaren inguruan, hain zuzen ere argitaratu berri duelako Kepa Diegez hizkuntzalariak, eguraldiaren euskara, haren inguruko lana Euskal Herria, ari zego kontatzen, mendebaldetik ekialdera zeharkatu duela egindako bidaia horretan, eguraldi ardatz hartuta du, baina aitzakia horrekin, leku bakoitzaren izaera eta hizkuntzaren egoera ere ezagutzeko balio izan diola, eta segituan izango dugu arekin jarraitzeko aukera. Bueno, Kepa, berreskuratu dugu konexio, une batean moztu zaigu, baina berriz ere hortxe zaude. Ari ginen hizkuntzaren lexiko, uraldiaren lexikoaren inguruan, eta ez dakit leku bakoitzean aipatu duzu, bidaiariak, bidelagunak ere topatu dituela, beraz, hitzak jasoala pentsatzen dut, bidaiariaren motxilan ere, kontzeptu beraren edo zerbait adirazteko, gero eta hitz gehiago pilatuko dituela. Beraz, bidaiariaren motxila ere asko beteko da bidaian zehar. Ikaragarri beteko da. Batzutan, hasieran berak pentsatzen zuenetik gora joango da kontua, oso zamatuta sentituko da, oso posik aldi berean, posarren, baina arokistegia, erabiltzen dut nik, arokistegia oso beteta. Horregatik laguntza eskatuko du, ezta. Eta, ikaragarrizko hitz zerrenda eta esamoldeak eta esapideak eta bizipenak bilduko ditu zorro horretan. Baina, nekatzen da, baina pozarren dago bidaiaria. Ez zuelako espero horrelako altxorra jasotzea. Esan dugu elkarrizketaren hasieran, Kepa, nolabait ere, zuek ikerketa lan handi baten ostean, divulgatzea duzuela helburu, divulgatzeko landutako edo aztertutako material hori guztia laginetan edo prestatzen duzuela, hau da honen adibide bat, saiakera novelatu bati buruz hitz egiten ari gara, baina hiztegi funtzio ere izan dezake? Bai, hitz guztien aurkibidea dago. Amaieran, oker espanago 42 orrialdeko aurkibidea dago, orden alfabetikoz. Liburuan azaltzen direan
hitz guztiak espadira gehiena da, igual 1000 gora. Orduan irakurleak jo dezake hitz batera, ikusi nola erabiltzen den herrian, bertako hizkeran, batua nola idatzi behar den, eta gero orrialdea. Orduan testu ingurua ikus dezake bertan. Edo bestera batera, ez dakit, irakurtzeko izan daiteke, ni asteasun bizi naiz. Aro bidaiariak ze jaso duena asteasun. Orduan, asteasura bertara jo dezake eta begiratu zer agertzen den hor. Noski, honena da historio guztia irakurtzea, baina kontsulta liburua izan daiteke, jakina. Zalantzari gabe. Esan dugu ez dugula gehiegi sakondu nahi, baina bidaiariak, pentsatzen dut baietz, azkenean Euskal Herriaren mende batetik ekialderako bidaia hori egin ostean, espero ez zituen adier asko, espero ez zituen hitz berri asko topatu ditu? Spoilerrik egin gabe, Mordoa, hitz mordoa eta espero gabekoak, eta ustekabe asko. Bai. Iztunek ustekabe asko ematen dizkiote aro bidaiariari, baina mordoa, egia da, Eta ez bakarrik hitzak, esapideak, eta herriari lotutako gauzak ere bai, horrela da. Eta gero lekuko adirazpenak ere, edo aitortzak ere badira, ez da, uste dut, liburuan bertan, adibidetxo bat jarriko dugu, baina amezketako geldialdian, aitortza egite aldera edo Pello Zabalaren referentziak ere egiten direla. Jakina, Pello amezketa barkatu, Pello Zabala ezinbesteko erreferente izan da, uraliaren kontuetan. Orduan, derrigorrezko geldiunea da, bertako okerrezpanago parketxo bat dago, edo kultur zentro moduko bat, berari, eta orduan bertan biltzen da herritarrekin, aro bidaiaria, eta noski komentatzen dute Pello Zabalak egindako lana, eta hitzak, eta bera ere bili zen, batzutan, hitzak biltzen, eta lesiko, eta elkar ezagutzen genuen, genukan nola baiteko harremana, baina gure ikuspegia desberdina zen. Eta eguraldia ze ari garela, Kepa, eguraldiaren inguruan dabiltzan profesionalek, ez dakit, edabideetan, eta bestelako lekuetan eguraldiaren bueltan euskeraz lanean ari diren profesionalekin liburuaren edukia kontrastatzeko aukerarik izan duzu, agertu ditzute interesik? Orain artez, kaleratu berria da liburua, badaukatearen berri, baina uste dut ez dutela astirik izan horreinik irakurtzeko. Tesiaren berri izan zuten, eta horren bueltan ibili gara askotan, zer agertzen den hor, eta dara dela tesi ez da oso erabilgarria horretarako, zeba dinotzuet oso kontu teknikoa da. Naiz eta hitzak aztertuten oso teknikoa da, erabiltzen den metodologia, komplikatu samarra da. Baina beti komunikabideek azaltzen dute bere interesa, eta askotan konsultak egiten dizkidate, eta erantzuten diet, laguntza emateko beti prese egoten naiz. Hortxe dago, eguraldiaren euskara, aro bidaia Euskal Herrian barrena saiakera nobelatua argitaratu berri du Kepa Diegezek, Alberdania argitaletxearekin, badakigu, laster Durangoko azoka ere izango dela, beraz, azokaren aurretik liburu dendetan, eta bestela Durangoko azokan bertan eskuragarri izango duzuen liburua, eta guri, egilari eskerrak ematea besterik etzaigu geratzen. Kepa Diegez, mila esker, bigarren kafera hurbildu eta liburuaren ondin orakoak emateagatik, eta segiuno. Ez horregatik, nahi duzuen arte. Zaindu. Loaren ordez Loaren ordez Loaren ordez Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
hautzarorik ezean, kale gorrian, hotzak nora ezean, 14 urte, beretzat hainbat mende, irrifarre bat, zerote jakin gabe. Aizuezuek, bazen egiten azaroren 14, hau da, gaur, kultura ondasunen legez kontrako trafikoaren aurkako nazioarteko eguna dela. Orain arte ez. Bueno, orain bai. Bazen egiten egun hori existitzen zela. Ez? Orain arte ez. Antza denez, sekulako garrantzia du honek eta UNESCOk esandakoaren arabera, mundu mailako arazoa da kultura ondasunen legez kontrako trafikoa. Osea, jendea dabil artelanak lapurtu eta leku batetik bestera eramaten eta salerosten eta enkantean jartzen eta sekulako arazoa omen da. Diru asko daukan jendea izango da ez, horrelako gauzan nahi dituena, beraz, mugimendu ekonomiko politiara egingo du. Aipatu nahi nuen hitza, esan duzu, dirua da, ze hemen, zifrak kalkulatzea ez da errisa, artelan batek zenbat balio duen, oso subjetiboa izaten delako, ez? Van Gogh batek 2003an agian 72 milioi balio zituen eta orain salduko da 230-gatik. Eta beraz, zifra kalkulatzea ez da erresa, baina hala ere museoen elkartearen arabera, legez kontrako artelanen merkataritza honen irabaziak urtean 225 eta 3.000 milioi dolar artekoak dira. Interpolek esaten du are gehiago, 300 eta 6.000 milioi dolar arteko zifrak kalkulatzen ditu. Beraz, diru asko da. Diru horrekin, jendea aberastu egin daiteke. Eta badakizue gertatu dela horrelako zerbait, baina nahi gabe. Nola nahi gabe? 72 urteko emakume batek, erretiro hartutako emakume batek, artelan bat lapurtu zuen nahi gabe. Nahi gabe lapurtu daiteke? Bai, lapurtu daiteke. Nola? Old Masters izeneko obra lapurtu zuen. Oriol Vilanova, katalanaren artelan hau, zegoen Parisen, museo batean zegoen, Picasso museoan, Parisko museo, Picasso museoan. Zer da artelan hau? Jaka urdin bat. Jaka urdin bat, arropa, txaketa, bertan postalak zituen. Eta beraz ez zegoen abestuta artelana, artistaren helburua zelako jendeak boltsikoetan arakatzea. Boltsikoan postal hau dago, beste boltsiko honetan gutun hau dago. Eta beraz, museoan zegoen eskegita, paretean eskegita, alboan izenarekin, artistaren izena, izenburuarekin, baina ez zegoen babestuta, ez zeukan horrela kristalezko mugarik edo horrelakorik. Eta orduan, 72 urteko emakume bat museora joan zen, txaketa urdina ikusi zuen, eta esan zuen, norbaitek hemen aztuta utzi du. Ez dago inor, aztuta utzi du, niri ondo da, torkit horrelako txaketa bat, eta hartu egin zuen. Hartu, etxera eraman, eta are gehiago, maukak luze xamarrak omen ziren, eta tolestura josi zion, bere neurrira egiteko. Artelana hartu eta gainera, aldatu egin zuen, etxera eraman zuen. Suntxitu hitza ezin dugu erabili. Suntxitu erabili egiteke, artelana suntxitu zuen, moldatu egin zuen, eta beraz, orain Old Masters, Oriol Vilanovaren Old Masters, ez da lehen zen bezala. Etxera eraman zuen, jantzi zuen, oso pozik emakumea. 3 aste pasa ziren eta telebistan agertu zen albistea. Karo, denak, harrituta, emakume hau ez da lapurra, ez zuzkan aurrekaririk, beraz, irudia bazeukaten, museoaren bideoan irudia bazegoen. Emakumea etorri da eta hartu du eta eraman du, baina emakume hau ez da lapurra, ez du lapurtu aurretik, beraz, norrote da. Hor, sekulako misterioa. Amonatxok lapurtu digu artea. Misterio argitzen bada ere, argituko dizuegu beste egun batean, ze orain agurtu bartzaituztegu Julen Goikoetxe Arbegozo datorren astelen erarte. Hori da ondo ibili. Goiurez izarandia bihar arte, zuek entzulere bihar hemen txitzordua bigarren kafean orain informazioaren zatxanda, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.